Naiz irratian, bigarren kafea. Gaur bertan iragarri dute Durangoko azokak ez du salmairik izango. Ez da egongo argitaletxeen eta diskoetxeen estandik landako gunean eta ez da azken urteetako jenderik bilduko ere. Helburua guztiontzako segurua den azoka bat sortzea izan da. Aurtengo kartelaren aurkezpena ere gaur egin dute Gerediaga elkarteko kideek. Ane Pikaza ilustratzaile eta aktoreak egin du. Lanpetuta da bilane, Atzo estrenatu zen Alardea telesaia eta bertan ere azaltzen da. Saretan zeresan asko sortu du telesaiak. Gure sareak ere zutan, Hori ere gian. Jendeari asko gustatu zizio azken egunetako abestiak. Olaia Jantzi, Janira Arantzabe eta gure Iker Lauroaren alkole. Uste dut batez ere irakaslei asko gustatu zaiela. Batu izan zuten bilera Jokin Bildarratz hezkuntzako sailburuak eta sindikatuek haur hezkuntzako, lehen hezkuntzako eta DBH-ko ikastetxe publikoetako irakasleen plantilla 670 irakaslerekin indartuko duela adierazi zien sindikatuei bileran. Abuztuan iragarri zuena baino gutxiago. Sindikatuek bilera informatiboa baino ez dela izan salatu dute. Katoliko apostolikoa Eta hau Lauroa. bihurtu da gel hidroalkoholikoa. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Alkohol, alkohole. Eta tono tristeago batean, lepoa estutuz George Floyd hil zuen polizia aske atera da asteazken honetan. $1.000.000 fiantza ordaindu du eta libre utzi dute. Hilabete geratzen dua hauteskundeetarako eta tentsioa gorakadoa estatu batuetan. Tentsioa Madrilen ere. Justiziak ukatu egin du Madrilen murrizketak berrestea. Oinarrizko eskubidei eragiten baitiete. Pozik egongo da, Iuso. Bueno, eta euskaldunak, Carlos Iturgaitz gaur izendatu dute Euskadiko Alderdi Popularreko presidente. Bueno, zenbat gauza berria. gaur, Hombre, historikoki gauza asko pasatu dira urriak 8an. Bai. Gaurko egunez, 1967ko urriaren 8an, Ernesto Che Guevara armadak harrapatu zuen Bolivian. La Higuera herrira eraman zuten preso eta hurrengo egunean exekutatu zuten. Lehen bertsioan gerra zaurien ondorioz hiltzela esan zuten, baina geroago onartu zuten Mario Teranek ziako Felix Ismael Rodríguezen agindua jaso zuela eta fusilatu egin zutela. Otra vez esa historia tan bonita de aquel guerrillero loco que mataron en Bolivia y cuyo fusil ya nadie se atrevió a tomar de nuevo y como desde aquel día todo parece más feo. Eta hainbat urte geroago, 2007ko urrian, Mario Teranek ikusmena berreskuratu zuen Kubako mediku talde batek Habanako gobernuak Boliviako Santa Cruz hiriari emandako ospitale batean ebakuntza egin ondoren. Gandik esan zuen, mendekuak mundua itxutziko zuela. Orain ere kubatarrak ere du. Hoxe. Kirolaren munduan ere egun garrantzitsua. Gaurko 25 urte betetzen dira Abraham Molano Kolonbiako mundiala irabazi zuenetik. Asko antxe ginen telebistari pega-pega eginda. Azken kilometroak gogoangarriak izan ziren gurpila zulaturik iritsi baitzen Olanoen mugara. Indurain, 2. izan zen eta Marco Pantani zendua 3. Pantanik karrera guztia hautsi zuen azkenengo igoeran, ezin izan zidaten harrapatu eta, azkenengo 800 metroak, hori, zulaketa bat izan nuen, emozio pixka bat gehiago emateko probari eta garaipena lortzeko aukera izan nuen, ez? Atzeko gurpila zulatuta darama, atzeko gurpil hori tantzan darama Abraham Molano. Galer ez dago geratzeko denborarik, minutu erdinguruko aldearekin doa bakarrik lasterketa buruan. Abraham Molano munduko txapelketa irabazlear jaun Andreo. Oantzen asteazkenean zilarrezko domine irabazizuen errojoaren kontrako saioan indurain bakarrik izan zen aurretik. Miguel Indurain, atzeko dukotean dator. Eta bien bitartean Abraham Molano bakarrik. Zenaiz, emozionautan bakarra, ez? Ez. Zugo Juri jaio altzinen ordurako. Urtetxo bat eukiko nuke. Urtetxo bat zenon? Bai. Bueno, etxean igual ikusiko zuten. Bai. Gurasoek eta nahiak eta.
Nerian seguru. Bai, ez da? Bai. Bueno, gaur kirolari euskaldun batetik beste batera salto ingo dugu. Gaurko egunez jaio zen Garbine Muguruza. 27 urte betetzen ditu gaur tenis jokalariak. Eta gaurko egunez jaio zen Peter Gin Hernández Bayot. Aha. Zein da, Zein oigo Juri? Bruno Mars. Benetan. Honoluluko abeslari, musikagile, musikaekoizle, aktore eta koreografoa. Abestiago Juriko. Oh. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. Eta gaurko egunez hiltzen Philip Chevron, Irlandar gitarra jolea, abeslaria eta konposatzailea The Pogues taldeko kidea, oraintxe dokumental bat egin dute, zinemaldian aurkeztua. Eta John Txikai ere gaurko egunez zendu zen, free jazz generoko saxofonista daniarra. Bueno, jazz doinu exotiko eta berezi hauekin murgilduko gara, gaurko saioan ere kafetegia doinuak entzun nahi ditugu dagoeneko. Gaur urriak 8 ditu eta osteguna da. Zuekin Oiana Maritorena. Kaixo, atxaldeon. Eta Goiuri ez eiza. Arratsaldeon. Eta Maria Romero Laspiro ere gurean da. Ui, eze pasatzen hemen, a ver, txintxena, karo batzi bilin nintzen. Maria. Betxaude. Maria Romero Laspiro, atxaldeon. Kaixo, oin bai? Bai, Bai. pixkatu beto, baina oraindik konponduko dugu hau, A ber, orain bai. Kaixo? Orain bai. Perfecto. Eta gero arkeztu behar genuen, baina gurean denez, Ane Rota Etxeri ere, ongitorria, arratsaldeon. A ber, hau ere igo beharko dugu pixka bat, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Venga, perfecto. Ninigo sensiona, izau bigarren kafea da, gaur 78 garrena dugu, zenbaki polita da, 78. 78. 78 iso zenbaki polita da. Ongi etorri guztioi, hau bigarren kafea da, arratsaldeko 6 arte, gauza mordu hemen kontatzeko. Si el poeta eres Ostiralak izaten dira bidaiatzeko gure egun kutxunenak, baina gaur ere zertxoait bidaiatu behar dugu. Ez dakit, baduko lago gorputzean nola. Eguzki pixat atera da eta bapatean aldatu zegudena, oldartea eta... Bueno, maite duten tartearekin hasi beharko dugu, gaurko saioa, ohiko moduan, egunero legez, eta maite duten tartea, Goiuri zuk hasiko duzu? Venga, gaur pentsatuta karri, Bai, nik bai, Ze ondo. Atzo kale egin nun, eta geho bronka bota zioten. Ba, nik maite dut, oporretako plazerrak nire egunerokotasunera ekartzea. Adibidez, nik normalen ez dut gozaltzen.
Oso gaizki. Ja, Bai. Dietista nutrizionistek esango lizuekete oso gaizki egiten dezula. egia da. Nik ere ez dugu osatzen. Benetan, eta nola hasten dezu eguna, osan Nik kafeakin, lehenengo kafeakin. Hola iristen ez, bigarren kafera hirugarrenakin, hola. Baina, bueno, ez dut gozaltzen, baina gaur lagun batekin elkartu naiz gozaltzeko eta gozari potente bat iteko, eta orduan sentitu dut, oporretan egola adibidez hotel baten, edo, bueno, etxetik kanpo. Eta gero gainera bazkaldu ere, eguzkitan bazkalduet. Kompleto inezu. Kompleto. Eta kompainia honean bazkaldu zen. Kompainia honean bazkaldu. Eta orduan gustatzen zait, gaur osteguna da, lanean nago, baina sentitzen naiz oporretan nagola. Ez que bigarren kafean lan egitea ere ez da lan egitea. Esan ez, oporra bezala, Hoi da. Ez dugu opor gehiago beharrala. Nik bai. Segituan kontatuko ditut. Oian Amaritaren hazin da zure maite duta. Ni maite ditut orokorran oporrak, eta oporretan kanpuan egotea. Eta horrek ematen dizun askatasun, jenderik ezagunik ez ikustea. Eta gaurko egunean gogoratu dut, Kuban egon nintzenean, Che Guevararen mausoleora juten, tuk-tuk baten, nola ezautu nun, lotxe bat egit pixkate, abesti honek esatiak, baina hasta que se seque el malecón, abestia gogoratzen dezu, bueno, tuk-tukean gindoatzen dere, lehen guzina, eta biok eta gidariak topera jarri zigun, eta ze askatasun, eta ze sentazio, maite dut hori, sentazio hori, bai? Ze polita. Nire maite duta, ez da gaurko efemeridek eta musikak eramaten nautelako Amerika Latina da. Latinoamerika, orokorrean oso Mexiko zalea naiz. Bai, Zerbaiten gati bereziala. Arrazoi askorengatik. Beti kontatzen dut, Mexikora bidaiatzen hasi nintzanean Mexikotaz maite mindu eta Mexikon maite mindu nintzala. Eta orduan, Mexiko sortzen ditalako oroitzapen hona. Eta garai batean, amesten nun tarteka, egaldi erosten nula Mexikora joteko. Eta esnatzen nintzen energia txuteatekin. Zan egia, ez? Hain beste gogoarea joteko, eta hain beste lagun, hain beste lekuta. Eta orokorrean, poesia latinoamerikarra, literatura, bertako herrialdeak. Zer gehiago? Ez dakit? Bale. Ez galdera zan, besterik gabe. Nik uste erantzuna bat egula, Bai. ¿Cómo estamos? Maria, zure maite duta? Nire maite duta, gaurko maite duta, da Espaingorriak. Justo zuri begiratzen negoala, faltan botatzen ditut. Ontsen maskarillakin, ez ditut margotzen, eta azkenean txorrada bada, baina ematen dutzunen puntxo hori, ez? Espaingorriak ematen duten puntxo hori. Bueno, askotan belarritakuenkin konpentsatzen dago. Ez baina baina faltan botatzen da. Nola doa Maria Romero Laspiurren kolekzio berriaren orkestzen Justo hori? ontxe bertan bidali destez lehengo argazkiak, por fin atzo atera zitsugun argazkiak, eta aurrengo astian webgunean da ipintzen itxudan, eta listo. Bukatuta, por fin. Orduan, ez dugu spoilera hundirik egingo, baina hemenik 15 honetara bueltan zarenean. Bai, gainera sorpresa bat. Bai, sorpresa bat egin. Bale. Zerbait lan berria. Ezin da gehiago kontatu. Oraindik ez. Bale. Horrengo astian. Bueno, orduan, maite dugu, haizi maite dut polito azko, oporretan egin dituzken gauzak egunerokoan egitea. Maite dugu, aske sentitzea oporretan. Oporretan hasi sentitzea. Amerika Latina. Nik aurreratzen dizu eta abendu giroan Mexikora bideatzeko burutapenan badu dala. Aki zuen. Zuk ez azu irratxaio bat iten eguro? Bai, baina, esanet, 2008 garren urtean gaude, oporresku bide izango dut, ez? Bueno, hori negoziatu inbarko dala, edo itzein, edo... Bueno, maite ditugu Espaingorriak. Oso, nik Espaingorriak asko maite. Nik ere faltan batatzei jute. Bai, ez txorrada da, baina azkenean, bai. Margotu, nik nahiz amaskaria eman, sentitzen dut margotu dauzkatela eta... Baina maskarilla guztik gero... Bai, egia da. Lenguan Andre batek kristaletik begira, ikaratuta da, matezunka maskarilla bat ola odoltuta, odolez betita zegoela. Eta zango juri nahor zintzirik. Bueno, Ane Rotatxerire galdetu beharko diogu, zein den bere maite duta. Azteko ongietorri, lasai. Ola, batean sartu gara hemen gurean, eta... Eskerrik asko, ni egia esan maite dut zinemaldia asterakoa dagoen momentu hori, ez? Katalogoa ia behiratzen hasten naizenean, pelikulak fitxatzen, orain gaude, oraindik
erresakarekin, baina ni oso zinemazalea naiz, eta momentu horiek, igual sarrerak erosi baino lehen, gero sarrerako kontua beste gauza da. Baina, bai, ezakit, ilusio hori, zerbait egiteko ilusioa pizkat galdutan eukala, eta orain urte honetan ospatu egin den zinemaldiarekin bueltatu egin da. Bai, oso polikia da sentsazio hori. Zuek izaten duzu, ez? Bai, eta gainazuk esan dezuna gero ordutegiak antolatzen, eta hau, baino beste gunean ezin da, eta bestea, eta bai, polikia da, egun hori polikia die. Hane gainera gortean nik uste dira pelikula guztietara. Bai, bueno, a ver, 14. Baina lan badira. Amala ondo dago, Bai, agenda beteta. Azken filma, Kazajastango filma, igual pizkat soberan eukan, baina, bueno, ona izan zen. Hori gertatzen da, iristen ala puntu bat hasierako energia hori galtzen doala ez, eta edo zerk ez dizula balio. Lehenengo egunetan, pelikula exotiko xamar bat harrapatu eta tira, ondo sartzen da baina gero. Gaur pasatzaigu postrearekin. Betegea. Eta gero postrea... Beti utzi behar da tartea. Oso exotiko hotezan, postrea. Baina, nahi bali mazu zapatak sartzeko tresnaitako bat ekarriko, Olako komentarioak, klak-klak sartzeko. Vale. Moztu mikroa, grazio. Bueno, Maria Romero Laspiurrekin murgildu behar dugu, gai oso interesgarri batean, Maria Romero Laspiurrekin eta Ane Rotetxerekin, iaia batera joango gara gaurkoan. Ondarearen Europako jardunaldiak izango ditugulako izpide, gauz asko kontatzeko, baina aldez horretik, Maria, kokai guzu. Zer dira jardunaldi hauek, zer da hemen? Bueno, jardunaldiak Europa guztian antolatzen dira zen ekitalde batzu dira, ondarearen, sensibilizazioari bultzatzeko pixkat, eta bai, Europa ziar oso famatuak dira. Hemen oindala gutxi, Gipuzkoan adibidez, 3. urtia edo 4. urtia, 5. urtia da, antolatzen direla, oso gutxi. Bizkaia mailan 20. urtia, baina hori, oindala gutxi tikasi garela hau pixkat antolatzen eta bultzatzen. Eta, gaurtian nik uste dute agenda nahiko handi bat daola, ekintza pila bat antolatu dira zela, eta gainera mota desberdinetakoak, eta pixkate gauza berriak aportatzen dituzten ekintzak sortu diala. Daude museoak bizitatzeko bizita gidatuak, itzaliak, baita lantegiak ere, zinea, pixka danetik. Hori da. Bai, eta zu hortartean ere bazara, zertxo bain murgilduta. Bai, hortan gauz. Lanian gauz, ez dakit, ematen dagoena eta torrela promozioa itxeran. Bai, justo gube bi lantegi antolatzen ditugu, jabeteta dauzela, bat urrengo larun batian, eta bestia da urrengoan. Osa, 17 eta 24 uste dela. Eta, gure lantegia da Euskal Botanikan inspiratutako belarritakoak sortzea. Eta nola egiten da hori? Bai. Pixkat, kontauko dut gutxi gora bera, urrian dauzen lorak, zentzu dira zen Euskal Herri mailan eta gure botanikan, bai lorak eta bai landareak, eta, beraiet hortan inspiratuta, bakoitzak sortuko da, beran diseinua irudean gero imprimatzeko. Ze pena betita gotea, Ja, gaina segiduan, igo nitxun eta bi egunetan biak beteta. Doakoak dira ikastaroak adibidez? Batzuk bai, beste batzuk ez. Guria adibidez ez, azkenean materiala eta dana, baina, gehienak bai doaniko. Bai, eta bisitaren bat ere doakoa eta ez? Egitaldi gehienak doan dira edo bestela, Mariaren kasuaren bezala, materiala badago, kostea dago, baina. Gehienak doainik. Bai, eta gehienak erakunde publikoak antolatzen dituzte. Badaude pribatuak ere, gure kasuan moduan, baina gehienak publikoa dira, orduan azkenean doainik izaten dira. Badakizu ez zer duen hona irratiak? Zer? Zukurain proposatzen diozu Mariari, Maria, ez dago tokirik eta gu nahi genuke horrelako ikastaro bat egin zurekin, ez? Eta nola irratian gauden, eta zuzenan ari garen, arratsaleko 9:19 minutu, naiz irratiaren sintonian bigarren kafeak, Maria esango du, nahi duzuenean. Badakizuen nun dagoen ere tailerra. Eta izan garan behin baino gehiagotan, eta zoragarria da gainera, hor txoko ederra du Donostian Mariak eta nahi duenak,
bertatik pasa eta goz asko deskubritzeko. Bereak eta bestelako euskal diseinatzaileenak, eta nik gaur estrenatuko dut bertako kamiseta bat. Ala. Bai, oso politxe, Nik belaretako batzu gustora eramango nituzke. Ui? Hola, ipatzen dut. Ipatxagatik, daizu. Zuzu, nik bezala, joan den dara? Bai, jungo naiz. Galtzeko ezer gutxi daukaguno, ibiltzen gara beldur gabe. Amaieratik hasi Izaki Gardenaken kantu txarra honekin, guaz poliki erritmo hartzen, baina gu hasiratik hasi gara. Zer da, ze topa dezakegu, eta kaso jakin marko genuke ze erakunde motek ere hartzen duten parte, aipatu duzu ez, erakunde pribatuak badaudela, baina asko publikoak, denetarik dagoen, konta iguzue, zuk ere mikrofonoan hartu nahi duzu momentuan, hitza eta konta iguzu. Bai, Mariak esan duen bezala, antolatzaileen artean, urte honetan ditugu 70 antolatzaile inguruan, badaude museo asko, baina badaude ere elkarteak, eta Maria bezala kontatzeko daukaten pertsonak, ez? Gure urte honetako leloa da konta iguzu ondarea, eta, hori da bilatzen duguna. Urte honetan ere, ahalegin handia egin dugu antolatzaile ezberdinak edukitzen, eta argitaratu egin genuen konfinatuak eudenean gida bat, parte hartzaile gida bat, bertan jendia ikusteko ekitaldi hauek ez direla bakarrik instituzio edo erakundeentzat, baizik eta, herritarrek ere antolatu ditzaketela gauzak, adibidez badaukagu Irunen, bikote bat, musika instrumentu kolekzio oso handia daukatenok, mundu osoan erositakoak, eta beraiek dituzte bi bisita gidatuak, eta erakutsiko dute beraien daukaten bilduma izugarri hori. Musika ikusgai, arte entzungai. Hori da, eta uste eta asteburu honetan dagoela bisita bat. Urriak 3, 10, hori da. Asteburu honetan larun batean izango da. Goizeko 11etan 4.000 musika tresnatik gorako bilduma, 175 herrialde baino gehiagotatik bildua, itxura ederra dauka, eta bertara horbiltza itezketenik pasartetxoa kontatuko dizuet, oraintxe honek piztu dit behin Amerika Latinan nintzela Txilen, Valparaison, nintzen hor zerro batean, mendi muñotxo batean, eta han bazegoen musika instrumentu zaharren edo duko instrumentuen museo bat. Bertan, lan egiten zuten bi mutilek nahiko gazteak, bata helduxeagoa eta bestea gazteagoa. Bata musulmana eta bestea judutarra zen. Eta bertan, batek arkitekturako ikasketak egin zituelako, aukera izan zuen bere tesian marinelen eta itxase pertsonen etxeetan murgiltzeko, eta etxeaietan konturatu zen bazirela Valparaiso garai batean izandako portu gaitasunagatik mundutik iritsitako instrumentu pilo bat, eta lako lan antropologiko egin zuen, eta han biltzen hasi ziren. Eta, oso leku politi izan zen, etxe bien inorran, eta lasaien ginen, da nibaneon lagun batekin, lizartzarra zan lagun batekin, eta arek, txistua jotzen bazekien, eta baita dantzan ere. Orduan, ez da egin nola egin genuen, zen ikenekin agurra dantzatzen, ez da txistua jotzen ere, baina nolabait egin zuen, edo ark jo zuen, edo dantzatu zien, ez da egin nola izan zen, baina oso momentu politia izan zen. Eta oso politia zen nola beraien artean, momentu hartan orain ere ez, baina judutarre, musulmandarre, gatazka hori hortzegoen, ez, gure imaginarioan, gure ikuspegi hortan, eta galdetu genien, eta beraiek oso amodiotik eta oso empatiatik bizi zuten zerbait izan, eta oso goza politi izan zen, han bizitakoa eta museura, bai? Eta esan nien, iniz bueltatzen naiz Valparaisora ekarriko dizuet euskal instrumenturen bat, baina naiz bueltatu urte batzuk pasadira, eta orain egin naiz Valpora joan. Mexikoren ondoren. Akaso. Hemen ari gara, orduan, erakunde eta zari ginen hitz egiten, ondaren Europako jardunaldi hauetan, esaterako, Irunen hortik dator pasartetxo hau, musiken ikusgai artea entzungai bisitak idatua, larumatontan goizeko 11etan, baina hemen eskutan dugun eta hain ondu zaintzen duen liburu hau, zoragarria da, nik uste maite duten batean inoiz eskapatu dela, ez? Liburuen usaina. Batzuk berezik ondo zaitzen dute. Honek badu impresioan,
Papela, depende zelakoa. Bai, eta pinturak berak ez, kraiona usai bat, Manley Margolek izaten zuten usain hori. Usai hori ni maite dut, bai. Bai, ba, usaindu, ez aldizu ematen. Bai? Irratitik oraindik ezin da usaina transmititu, baina lenguan ondaz aritu ginen, Aritu ginen, bai. Sinestesikoak gara oso, beraz, bai, Manley usaindun ahotsa jarriko dugu, Manley usaindun ahotsa. Liburu honetan daukagun informazio guztia, ane, internet bitartez ere pentsatzen dut eskuragarri badagoela, ez da? Bueno, zuk daukasun liburuzka da Gipuzkoan antolatzen diren ekitaldien liburuzka, Goiuri adibidez daukana da Arabakoa, eta Mariak hemen dauka ere Bizkaikoa, ze hau Ondarea Europako Jardunaldiak Euskadi mailan antolatzen diren ekintzak dira, eta Gipuzkoaren kasuan eta Gipuzkoa kultura webgunean dago PDF hau, osea, liburuzka honen online bertsioa, eta Arabako kasuan ere araba.eusen, eta Bizkaiko liburuzka ere bizkaikoa.bizkaia.eus/jep. Eta gero uste dut kulturkliken eta kulturkliken guztiak. Hori da, hor guztiak agertzen dira. Hauek, ekitaldiak antolatzen dituzte antolatzaileak eta foru aldundiak bultzatzen ditu herrialde bakoitzean, eta gero ere Eusko Jaurlaritzarekin elkarlanean egiten dugu ekintza da, osea, Euskadi mailan. Bai, eta adibidez, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian bai antolatzen dira. Beraz, Euskal Herria osoan baditu gorrelako ekintzak, aitzaki berdinaren pean. Ane Rotaetxek, guztionen inguruan hainbeste daki kasei kultur gestioko komunikazioko lankida delako eta jardunaldi hauetan aditua delako. Baina nola aldu zinen zu horrelako ekitaldi edo horrelako kontuen kudeaketaran, Bueno, ni orain dela urte bat eta erdi gutxi gora bera, pixka gehiago, egiten dut lan kasei kultur gestio enpresan, Donostin, eta guta eramagu Foru Aldundiko bulego teknikoa, Ondarea Europako Jardunaldien bulego teknikoa, baina ni donostiarra naiz eta Donostien egon baino lehen Parisen bizi nintzen, eta, nik kultura beti maite izan dut, baina eta komunikazio ikasi nun, kasetaritza, behira. Eta, nik bueltatzeko aukera izan nun, eta nik kultura maite dut, Parisen bizitzen nintzenean, erakusketak eta kontzertuak eta ikusteko aukera asko nituen, eta gero kulturalan egiteko aukera izan nun, eta gainera nik ere jardunaldiak ezagutzen ditun zenik Parisen, Mariak esan duen bezala, Frantzian antolatzen dira eta oso arrakastatsuak dira. Adibidez, egiten dira asteburu baten zehar, eta normalean bizitatu ez daitezken lekuak bizitatzen dituzu. Elize Jauregia, senatua, hainbat leku normalean ikusi ezin direnak. Eta nik lan egiten nuen OCDE-an, erakunde internazionalean, eta guk ere jauregi bat geneukan, Parisen, daude jauregi asko, eta gure ateak irekitzen genituen, eta nik bertan lan egin da bizita egiten dituen jendeari. Eta nolabait dena buelta bat eman du, eta orain lan egiten dut nik maitatzen dudan gai batean, eta gainera Gipuzkoan. Etxean, hori da. Aipatu duzu Paris, aipatu duzu kultura, eta aipatu dituzu ekitaldiak, eta guk badugu bat orainik entzulari kontatu ez dioguna, baina aurreratzen hasiko garena. Ze gauzabek kontatzen diren arte ez ditugu sinisten, eta sinisten ditugun arte ez ditugu martxan jartzen. Baina ez da sekretua? Zan, ez? Aprobetxatuko dugu gonbitea egiteko, Mariari eta Aneri. Datorren ostegunean, egingo dugu gure Tolosako bigarren kafearen estudio hontan, halako ekitaldi berezi xamar bat. Aurten 125 urte bete dira Lumieran haiek lehenengo proiekzioa egin zutenetik, baina urte hurren ark etxean harrapatu gintuen martxoaren 22an denok egoera COVIDian berezi hartan. Eta lenguan konturatu ginen, ze pena ez, hori pasa zaigula eta hemen estudioan, fondoan, telo jaitsi eta bertan olako proiektzio bat egin, eta gure lagun eta pianista handi den Iñar Sastreri gonbidatu, honek Parisen egin zituen, hango Konservatorio Nazionalean
improvisazio, piano klasiko improvisazio aritu ikasketak, musikenen ikasi ondoren, eta askotan jarri dio zine mutuari ere musika, eta gonbitea luzatu genion lehenik, eta berak esan zuen, bai, nik... Orduan esan genuen, aitzaki bat behar genula, hau egiteko. Eta aitzaki aurkitu genuen. Eta aitzaki aurkitu dugu. Data bat finkatzeko bintzat. Hoi da. Zein aitzakiago, Juri? Bueno, guri asko gustatzen dizkigun efemerideak, bilatu genuen, Lumiera nahiak urtebetetzeak noiz. Urrian. Biak urrikoak dira. Biak urrikoak, listo. Urrian ingo dugu. Tarduan, urriaren 15ean, datorren ostegunean, egingo dugu, alako, lehenengo saioan zuzenean, Inarrekin elkarrizketa txiki egingo dugu, saioan gaudela proiektatuko dugu Lumiera nahien proiekziura, eta streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ere ikusial izango dute, eta hori ikusten duzuen piano zahar kaltetu hortan, ez dakit Maria, zu restaurazioan ere arituko zeinan, ez dakit horretozken orbanoiek konpontzerik baote den. Ez doti inoiz restaurazioko zer. Osea, arte derretan badau, parte bat edo dala restaurazioa, baina ez doti inoiz. Baina, ez da inzaia izango. Bazat esango izut. Lijau eta margotu. Perfecto. Pentsa, ez izugu kobratuko, gure pianoarekin praktikak egitetik. Ze neoliberal sonatu norrek ez. Enkantua da, bai, hola negotiak, ez? Enkantua da, pixkat apurtuta. Hola, sarrotasun hori ematen dio. Bai. Piano hori oparitu ziguten, eta etxe batean zegoen, eta igogailuan etzan kabitzen. Kristona da, opari hori. Bai, ikarrabezko oparia da. Eta eskaileratik jetxe genuen kontu handiarekin eta bizkarrak pixka txikituta, baina biurgunen batean kaltetu zen. Bueno, kontatu nahi nuena, datorren ostegunean hori egingo dugu, eta ondoren, behin saio amaituta egingo ditugu pare bat pase. Oso aforo murriztuarekin. Baina, nahiko bazenute, biak gonbidatuta zarete, uste du, lehen gonbidatuak zaretela, baina artiskutan izan dugu. Zer dutan. Egingo dugu bat 6 laurden gutxi inguruan saio bukaeran, eta gero pentsatzen de 6:30 eta 7:00 egingo dugula bana. Lana pixkat oraindik hola guztiz lotu gabe daukagu. Ni guaina inaiz enteratzen. Baina nahi balin baduzu gonbidatuta zarete. Eta hementxe egingo dugu, eta orduan giro paristar hartan murgiltzen saiatuko gara, 19. mendearen amaieran, 1885 izan zen hau, eta gainera Euskal Herriarekin ere badu alako lotura, ze zinematografo ura asmatu zuen gizona Burgosekoa zen, baina bilera Lumiertarren managerrarekin Bilbon izan zen. Eta han adostu zuten zinematografo ura erabiltzeko edo teknologia hori erabiltzeko aukera. Sortzaia oso tipo irekia zen, nik hau bideratzen dut edo nahi duenak eldizaiola eta garatu dezala. Lumiertarrek garatu zuten eta egin zuten, hain ezaguna den lehen proiekziora. Gero nahi esan loturak ite ditutela. Zirri bitxun. Eta azken akorde horrekin, amaitu dugu tarte hori, eta murgiltzen jarraituko dugu. Hemen hasi naiz batera eta bestera, lotu, baina orain nola itzuli ere ez dakit, ez pentsa? Galderakin. Nik handeri galdetu nahi nion pixka bat. Aipatu bezu Parisen ibili zinela, kultur munduan, eta nolakoa izan da zure buelta Donostiara, badago jende asko aipatzen duena, Donostian ez dago ezer, esaten da, ez? Kulturekintzarik, eta nik usteet, ez dela hola, baino zuk nola bizi izan dezu aldaketa hori, holako hiri batetik etorrita? Alde batetik nik nahi nuen zerbait zen, bueltatzea, orduan hori garbi izan da, ezberdina da, ez? Eta gero, egia da nik ere beldur hori baneukala, nik beti nago planak bilatzen, Mariak badaki, horrela ezagutu gara. Hiperaktiboa naiz, eta egia da esan da, Donostian badaude aukera asko, eta Euskadi mailan ere aukera asko daudenik, astero bilatzen ditut planak, eta batzutan jaten naiz, eta esaten dut, zergatik ez dago jende gehiago hemen, ez? Eta gazte jendea. Bai, eta ez dakit, eta esaten dut, igual egunkarian azaldu da, eta igual nola egunkaria gazteok ez dugu indoeste irakurtzen ez, baina gero ere egia da, kulturarloan lan eginda, nik nire Twitter feeda ikusten dudanean, eske ikusten ditu gauza pilo bat, orduan hori ere laguntzen du, orduan, oso ondo, egia esan ni gomendatzen, esaten duten entzako, ez da hola ezer eta ez da ezer antolantzen, entzuzeko bigarren kafea, ze hoianak agenda etxo egiten digu. Eta laize dingo dugu eta gauza pila gertatzen dira. Bai, egia da, baina ni sentsazio hori badaukat, eta gero beste kontu bada, askotan jendeak esaten duna, zuk esan dezuna, ez naiz enteratzen zer gertatzen den nire hirian, nire herrian, hor zerbait dago, edo ez dakit. Nik uste dez badula
gure bizimoduekin lotura. Alegia, denok daukago alako mitifikazioa Erasmusean bisitatutako edo lagun batik bisitan aritutako Europako edo ez dakit nongo hiri hoien inguruan, ez? Eta noski, bazoa zenean, han berdintzait Erasmusean ikasten, oper bezala lanean, edo Eusko Jaurlaritzako beka global training batekin ari zarela, bazaude beste jende gaztearekin, badago komunitate bat, eta ikaragarri murgiluta zaude denbora hori aprobetxatzean, ez? Baliatu behar duzu hiri hori iria, guzti sustiatu beharra dago. Bisitan bazoaz, energia horrekin bat egiten duzu. Eta gero, Bilbora, Naparrora, Iruñera, Gasteizera, edo herri txikiagotara, gatozenean, badirudi bizimoduak irentzi egiten gaituela gehiago, eta ja, kuadrillaren dinamikak, bikotea izan, bizitza aldatzen bada, danakoa, ez? Eta hor, bapatean da, eskimen ez da zer gertatzen. Nik uste, gertatzen dela. Bilbon gauza ikaragarri pila gertatzen dira, Donostian, Gasteizen, Baionan bertan, gauza mordoa gertatzen dira. Eta Baionan izan gabe ere, Ipar Euskal Herria joaten garenean, hainbat herri txikitan ere gauza pila gertatzen da, ez? Badago kultura mugimendu oso potentea, bai gorrin esaterako, edo pentsa atabalek zenbat gauza antolatzen ditun, ez? Nik uste bizimodorekin dagoela lotuta. Nik uste dut, hemen jende gaztiak gehiago dakala oitxura urtetzeko zerbait hartzera, eta olako gauzak ez poteora, edo afaltzera, baina olako gauzak izera, enbran, kontzertu batera, edo erakusketa bat ikustera, edo zinera. Osta, ez dago hain hautsutain jendia. Nik igartzen dut, nire Ibarko lagunak, igual zinera jundia beran bizitzan, marra handiz. Exagerazio bada. Baina, gero ere, gu, ni kaseien kudeatzen ditugu 5 museo, eta nabaritzen dugu gauza interesgarriak egiten ditugunean, edo esoiko gauzak museo baterako, adibidez, Pou anaiak etorri ziren Euskal Etxas Museora, itzaldi bat ematera, elkanorekin lotura eginda, erakusketa batekin, eta, eske, geuden jendez gainezka, jendia kanpoan. Orduan, gero, badaude tartetxo batzuk esatez dezu. Bueno, igual eske programatu egin behar dugu ezberdin, ez? Jardunaldiekin ere gertatzen da, badaukate publiko oso fidela, baina gazteak falta dira. Bueno, igual eske buelta bat eman behar diogu egiten dugunari, ez? Eta jendeari interesatzen zaio. Bueno, Mariaren tailerra bete dira. Jendeak badauka interesa. Eta ni hemen, aztertzen egon nahiela ekintza guztiak, badauz pila bat gazteri zuzenduak. Nik uste tengo urtean, gero eta, bueno... Fitxatuko ditugu batzukola zehazki esateko moduan? Nik bi fitxatu ditut? Bueno, etxean zaretenok, hartu, papera eta boligrafa, edo sakelekoan apuntatu, ez dakik gaur egun nola apuntatzen diren planak, baina adi-adi ze kontatu behar ditugu dagoeneko plan pila, eta etzazue hau ies egiten utzi, ze garrantzitsua da. Venga, Maria, zu hasi eta gero guk gehigarria botako ditugu zuk eta hanek. Bai. Niri guztau jata pila bat, Itxas Museoan antolatzen den fanzine tailerra, itxasoko monstruetan inspiratutagoa. Eta iruditzen jata, dala pixkate, buelta ematea Itxas Museoaren kontzeptuari, hori zerbait, aurkotasuneko zerbait antolatzeko, fanzinea zer dan, porque jende asko kestak zer dan fanzine bat bez. Orduan, nik uste dut dagoela. Eta gainera, justo aurreko egunean anekin berba ditzen, galdetu niola honi buruz, zeberaiek eramaten dute Itxas Museoaren antolakuntza bebai, komentauz ez da, lehenko proposamena zela tatuaje tailer bat. Hala! Bai, euki genuen, ez dakit nola esaten den euskeraz, brainstorming. Bai, ideiak aitzan zultzen dugu. Bai, hori bilera bat, lehen esan dugun bezala gazteentzat zuzendutako ekimenak egiteko, eta, Itxas monstruak atera ziren, eta, momentu batean esan genuen, eta zergatik ez dugu egiten tatuaje tailer bat monstruena, eta jendia esaten, zeuden jende ni baino gazteago, eta beraiek, bai, oso ideia ona, eta jendia tatuaje bat egitea, museoan, oso ondo, momentua taniz, momentua tatuaje bat egitea, Itxas monstru baten hasi, venga, batean, eta ni harrituta eta oso zaharra sentitu nintzen, baina egiten dira, bai, adibidez, Jon eta Bernak, Donostiako ilustratzaia badala, bai, eta bakaleran egin zuen, tailer bat tatuajeena, eta tailer hortatik atera ziren marrazkiekin, egin zuen fanzine bat.
Orduan, bueno, azkenean dana hemen, Bai, igual izan alzan olako zerbait de, bai. Eta bete zan, Osa, jendiak intzitxun tatuajiak momentuan. Momentuan, bai. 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 Say you love me too. Say you love me too. Maria Romero Laspiorrek guzti ikaragarria dauka diseinuan, modan, teknologia gaietaz hitz egiten diguna, eta baita musika aukeratzen duenean ere, Say You Love Me Too, Herman Dunen kantutzarro ere. Hauen zi, anek. Hau, anerena da! Eskatu diot, esan diot, gaur zuzatu zela. Osondo, elkarbanatu duzu. Bai, batzuk nik esan ditut. Osondo. Bai. The harder the wage. You know what I'm saying? Beno, ane bazu bota harko diguzu beste proposamen bat. Bueno, lehen osan dut nik zinea asko maite dudala, eta, bueno, claro, nik gauza da ikusten ditudala proposamenak iristen diren gainean, ez? Eta hau ikusi nuenean ja interesgarria iruditu zitzaidan, eta da Euskal Gastronomia Kofaradiak antolatzen dituen zinemakata. Hoi aukeratuta neukan! Ze konexiona. Ze ona! Baina bueno. Bai, eta orduan Pentsatu beste bat. Vale. egiten dutena da, munduko herrialde bat edo lurralde bat aukeratu, pelikula bat aukeratu eta pelikula eta herrialde honekin lotutako ardo bat aukeratu. Eta egiten dute ekitaldi bat honekin, filma ikusten da, labur, zati bat, ez film guztia, eta gero ardoa dastatzen da, esplikatzen da ardoa, pixka bat azaltzen da, eta gero beste zati bat ikusten da, filmaren beste zati bat, eta gero igual, azkenean ez dakitu goratzen zaren filma, zer baina, nik uste proposamen oso ona dela, eta da urriaren 23an, gainera ostiral batean, zazpitan, ordu on bat ardo bat hartzeko, eta Donostin, eta hori bai daukadala, 30 euro balio du, ze, azkenean filma, ardoak. Bueno, Mariak esan du, Euskal Gazteriari gustatzen zaigula asko poteatzeko planak itea, bida, jazta, dena, kultura eta poteo. Poteo desberdina hori da, oso ondo, Bai. Bueno, beti ere, ez dago konsumitu beharrik kultura konsumitzeko, alegia, ez daukagula dirua gastatu beharrik kultura konsumitzeko, ze batzutan hori ere izaten da, ez, eske, eta beste, de proposamen pilo bat, doakoak dienak, eta horrein gazte txartela daukazuenak ere askotan ateratzen diozu etekina. Toma! Azkeneko urtea! Azkeneko urtea ja? Eske, ez da inbaztea orduan. Aizu! Zemat urte dituzu? 26. 27 bukatzen ikusten 30 Ez. Hola, ez. Ez? Hanek dio ez. Ez bain diko goratzen nahi. Bai, 26. Horein diko goratzen zera, beraz zuri iratzen geratu zizu. Gainera Parisen bilen eta 25 arte museoko sarrera guztiak doan ziren. Bai. Bai. Aprobetxatu zenuen, ez da garai hori. Eta antzerkiak eta kontzertuak ikusteko 3 euroko sarrera. Baina hori 30 arte hori. Ni horrekin egonaz, nik horri atatzen jonetik ina bereziki. Bai. 30 eta nik jaztakat. Ez? Bai, da, 30 minutu antzerkia baino lehen, 30 baino gutxiago ikita. Hoi da. Osa, ontxe bertan. A ber, Donosti me bai ondela 2 urtetik, baina jode. Bueno, 2 urtetik. Benetan, hainbeste aukera gandu ditzu. Ez que Euskal Gazteria ez da enteratzen. Batan. Nik aukeratu dut beste bat, ja. Nola, kendu indiazun, baina nahi oso interesgarri. Bueno, goze esan, ez dut, gorko nere maite duta kendu diazuzuk ere. Gezurra. Baina, bueno, venga. Nik aukeratu dut Bizkaian, Bermeoko itsas hiztegia. Zeia, Bermeoko hiztegia interesgarria iruditzen zait, baina Bermeoko itsas hiztegia oso interesgarria da, ze ez dakit, ez azkenen beti esatea zerbait existitzen dela izen bat jartzen diogunen. Orduan, oso kultur transmisioa hitzetan oinarritzea, oso interesgarria iruditzen zait, eta Bermeoko itsas hiztegia, Eta noiz da hori? A ber, urriaren 17, larun bata 4:00 eta antolatzailea da Arrantzaleen museoa, eta euskeraz da. Bermeoko itsas hiztegia, karo.
Nire txanda? Zure txanda, ja. Bai, nik dantzarekin lotu dut. Bakoitzak berera, ez? Arritzeko. Bai, arritzeko, ez da? Bai. Santelmo bizi, gorputz korapilloak izena du, eta ospatuko da urriaren 18 eta 25. Batean euskeraz, 18 eta 25 gaztelaniaz. Eta dirudienez da, mugimendu eta gorputzaren bidez museora hurbilketa moduko bat edo. Eta nik imaginatu dut, klaustroan, agian dantzaren bidez zerbait, edo elizan marrazkiekin eta kuadroekin hor, ez daki mugimenduaren bidez zerbait interesgarria. Eta gainera azken aldian ikusi ditutola museo ezberdinetan dantza ikuskizunak, orain dela gutxi flamenkoko zerbait, kukaik ere egin zuen Nafarroan. Eta bueno, gustora ingo nuke olako zerbait. Entorno berezi bat. Justo dantzarekin lotuta ere, Ezkion, Igartu Beiti Baserri Museoan antolatu egin dute dantza ekitaldi bat dantzagunearen laguntzarekin, eta oso aukera polita da ere, azkenean Igartu Beiti Baserria ez dakit ezagutzen dezuten, baina oso leku polita da, bertan filmatu zuten Handiako estena batzuk. Barnealdean daudela. Adakizin den bai. Eta, bertan egongo da dantza ekitaldia, eta nik uste oraindik badaudela sarrerak, doan da, bakarrik izena eman behar da, eta urriak 24an da. Atzalde bat, oso plan ere... Eta zer da, ikustea edo parte hartzea da? Ez, kasu honetan da ikustea. Ikustea. Bai. Ikuskizuna ikusteko. Bueno, nahi tokatzen zaitu orain? Bai, tokatzen zaizu. Hemen nabil batera eta bestera begira, bat gustatu zait asko, Pasaian egingo dena, eta da, eta antropologiarekin hola lotuta, baina ez da egitoren arkituko deten kolpetik, lehen ikusi eta zen bertako lonjan egin behartzen bisita gidoa oso goizta, igandetan da, ez da? Ez, da ostegunetan. Da gainera da hilabete osoan, osea, oraindik aukera badaude, eta, neri esan diate, 7 herritan edo bukatzen dezula, orduan, ja, lanera joan zaitezke. Osea, bisita egin da lanera. Bigarren kafearen redakzioa 8 ez da irikita goten. Uste? Hori batetik eta bestetik hemen ikusi dut. Araban zine arkeologikoa urriaren 15ean datorren ostegunean. Tira, gurean Tolosan izango zaretenak ezingo duzu joan, baina besteek bai. Tutankamon le trésor redécouvert. Pentsatzen dela altxor frantses hori. Deskubritua, ez? Bai, ez da euskeraz deskubritu, izango aitzan ogorik, hori baino, ez da? Tutankamon berriro aurkitutako altxorra, jatorrezko bertsio azpititulu duna, gaztelaniaz emitituko da, Bibaten, Aztogile kalean, Gasteizen, arratsaldeko 7etan, Bidasoako nazioarteko zinemaldi arkeologikoaren modu ibiltarian edo, kokatutako proposamena. Hori gustatu zait, eta portuarena, arrain lonjarena, hori igual egiteko modukoa da, bai, Gaude oso itxasoakin lotuta, Gauza asko. Ez eta gia da, aukera ematen digula programa honek, juteko tokietara ezin zerela inoiz jun, ez da, itxita horzen tokietara, eta, hori bai interesgarria da, bizita asko dauz. Engo urtean gainera tematika aldatzen dira jardunaldi hauek urtero, eta aurten hezkuntza eta ondarea, ez? Urtero Europako Kontseilua hautatzen du gai bat, ondarearekin lotutakoa, eta gero guk Euskadi mailan lantzen dugu eta lelo bat jartzen diogu. Urteanetan da konta iguzu ondarea, egin dugun hausnarketa da nolabait hezkuntza adin askokin egin dezakezun zerbait da, eta ondarea ere transmititzeko helburuarekin horri esan dugu, ez? Konta iguzu ondarea. Azkenean, ondarea zabaltzeko modu oso aproposa iruditzen zitzaigun, eta urtero gauz oso ezberdinak, Mariak esaten duen bezala. Bai, eta horregaitzi bai dauz, bizita asko eskoletara, ez? Eskola, zaharretara, edo bat dago, edala hospital bat, eta gaur egun dela eskola bat, edo lako zerbait. Bai, Bizkaian, hori... Denak dakizkian, Justo, etorri baino esan diot, eske badagola bat, oso interesgarria, gainera orain bizitzen ari garen momentuan eskolakin, eta kutsatu, eta hospital bat eskola izan da, eta zakitzer, baina eske orain ez naiz horatzen izenaz. Barkatu mikroa pixeketxe ditut. Beti bezala. Egia da, gaur egun eskolek hospitalak ematen dute. Bai, alkohol ez. Alkohol. Beste aldera joan gara. Kontrakora.
Neri lehen bitxia iruditu zait esan dezuela Gipuzkoan 5. urtea dala eta Bizkaian berriz 20. edizioa. Nolako diferentzia dago, hor ez dakit, Bueno, azkenean kultur antolakuntza foru aldundiak egiten ditu ez, eta Bizkaian betidanik oso interesatua egon dia hontan, eta Euskadi mailan Gipuzkoa eta Araba beranduago iritsi ginen, baina gogo askokin ze Gipuzkoan ere eta Araban alegin asko egiten da, eta 5 urte daramagu, eta urte honetan ditugu 105 proposamen ezberdin, eta bertan ekitaldi ezberdinak, ze Mariak esan duen bezala, lantegi bat ere errepikatzen da. Orduan, berria da, ez dakit, mai ezberdinetan, baina denak batera eta gogo askokin egiten den ekimen bat da. Gaur hasieratik esan dugu Gebarian osamar ginela, ze polita denez, izen bati, ez polita den, baina olako joera bat gauzak bai inklaneskoak, eta ez da izateko, eta guk Gebarian osamar dugu. Hoxe da, al otro lado del río, Jorge Dreslerrek Diarios de Motocicleta filmerako egindako kantua, eta gogoan dut Oscar sarietan, saria jasotzerakoan, naiz eta ez zioten utzi, zetzan Oscarren estetika super yupi yankian ondo egiko katzen alako kantu bat, berak zatitxo bat abestu zuen eta alako iraultza puntu bat egin zuen, pentsatzen dut pelikularen protagonistari ere omenaldi txikia ekin. En esta orilla del mundo lo que no expresa es baldío. Creo que he visto una luz al otro lado del río. Yo muy serio voy remando, muy adentro sonrío. Creo que he visto una luz al otro lado del río. Gaina izan zen, lehenengo aldia, erderaz idatzi eta interpretatutako abesti batek Oscar sari irabaztezula. Toma ya. No todo está perdido. Tanta lágrima y yo soy un vaso vacío. Oigo una voz que me llama, casi un suspiro. Rema, rema, rema. Rema, rema, rema. Clavo mi remo en el agua, llevo tu remo en el mío. Creo que he visto una luz al otro lado del río. Naiz irratian, ez zaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonotik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, klaro, hau kaixo, asirrasti naiz. Eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko gazetaria. Bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinera esaten baduzu, hau kaixo egunon, asirrasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo zarela. Hau euskaldun berria da. Kaixo, asirrasti naiz irratikoa. Naiz irratikoa. Niz hau du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, oh my god! A ver, ez dezu ulertu. A ver, igual ez dezu ulertu zu. Nere izena, bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan, goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia.
Asteko kultura albistea izan da, Durangoko Plateruena kafe antzokiaren itxieraren iragarpena. Hausnarketa honetan lagun gaitzan, Gotzon Barandiaran gonbidatu dugu gaur kulturtartera. Baina, ezagutu dugu, badakigu nola sortu duten, nola utzi duten Plateruena, zenetik eta gaur denera, zoriontzeko motiboak dira baita ere, ez zegoen leku batetik zer eraiki duten beste urtetan eta zenbat abaro, zenbat aterpe eskaini diguten euskal kulturgileoi eta zaleoi, euskal zaleoi, euskal herri osokoi, hori txalotzekoa da. Orain, bai, tristura eta pena daukagu, orokorrean kulturgintzaren egoeragatik, beren beregi Plateruenak kooperatibak itxigin beharko dituelako ateak, baina badakigu aurrera begira ere ziur sortuko dela proiektu oso garrantzitsu bat euskal kulturgintzarentzat eta euskal herriarentzat. Eta orduan sentimentu gazi oso hori uzut geratzen zaigula gehien hori, ez da. Apirilaren 21 eta 22ko greba digitalerako deialdian ere aipatzen genuen, ez da, hau ez da COVID-19 edo pandemiak sortutakoa, pandemiak egin duena da oso egoera larrian, oso egoera prekarioan zegoen kulturgintza askoz gehiago kolpatu, ez? Eta horietako batzuek ezin izan diote aurre egin horri, ez da? Sama ekonomiko horri, ostalaritzak berak sortutako sama ekonomiko horri. Zergatik, hor, atzo bai Igorre Lortzak eta bai Unai Iturriagak kontatzen zuten, eta Igorrek Twitterren oso ondo asaltzen zuela, datuak zituen. Zifrazeatzak ematen zituen eta oso ikusgarria, Oso ikusgarria, baina Plateruena da Euskal Herri osorako proiektu bat. Eta Euskal Herri osoko erakunde publikoek hori aintzat ezartzea, hori erabat salagarria da, eta uste dut alderatu behar dela, adibidez, Guggenheim bezalako proiektu batekin. Guggenheim musea hori bai dela proiektu pribatu bat, ekimen pribatu bat, eta jasotzen duena izugarrizko diru pila bat, milioia jasotzen dituena urteetan erakunde publikoetatik, urteetan. Plateruenak horren 5% jaso izan balu, erakunde publikoetatik, elegoke gaurko egungo egoeran. Eta hori argi eta garbi esan behar da. Sustengu publikoa zergatik behar du? Euskarak, kulturak eta herriak behar dituelako horrelako proiektuak, ezin bestean. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Can you feel my heart? You have it in your hands. Etzen gogoratzen, anerrota zera, Sandy Drivers orainik existitzen dela eta hartzen dugula. Saiontan oso zalea gara. Nik entzut, joan nintzen Erasmusen negonean, Londresera beraien kontzertu batera. Bai, Londresen ikusi nintzun, pizka da raroa, baina bueno. Eta idetorik orain beraien teklistan izena ni superfikien ez bazoekin. Entzun jamon. Gero Romero gero egin zuen diska bat, berak. Bai, baina hori zan abeslaria. Eta teklista zan... A ver. Bilatu, bakarkako proiektuare kaleratu. Taldekideak, Jero Romero, Fausto Pérez, Miguel de Lucas, Carlos Pinto eta Lyndon Parrish. Ui. Igual juninda hori. Ez dizonatzen. Zeintzan teklista hor? A ver. Julián Maeso? Julián Maeso. Hori da izaten una. Ja ez. Ez baino, Sandy Drivers jarraitzen du jotzen? 2007 arte. Utzi zuten, horregatik. Baina, gero... Ja, ez esan diazu. 2007 arte eta gero Sandy Drivers 2010 arte. Bigarren etapa batean etzen egon. Julián Maeso bakarkako proiektuak izan ditut, esango nuke estatu mailan dagoen teklista honenetakoa dela. Jamon organoarekin, egia da Euskal Herrian, Mikel Azpiroz, Joserra Senperena eta maila hortako musikariak baditugula, eta, ez dugula oso kanpora begiratu behar, baina Julián Maeso bai da jamonaren errege handi horietako. Have you forgotten the way you look at me? Baditugu museoetan, kulturetxeetan, kulturrekitaldiak antolatzeko improvisaditzak egon edozein tokitan oraindik gauza pila, haze udazkena.
Hau, beti izaten da horrela, edo izan du zertxo bait konprimitu datetan bizi izan dugun egoera honek? Bueno, egia da urte honetan arrakastatsuagoa izan dela eskaintza kopuruetan, Gipuzkoan. Bueno, ez dakit, alde batetik igual konfinatuak geudenean ideia asko sortu dira, edo gogo askokin egin ditugu gauzak, igual izan daiteke, gero ere gida, lehenon aipatu dudan gida, igual lagundu du, ze jendia, garbiago euki du zerein behar zuen, eta nola. Eta, bueno, nik uste ere gaia, nahiko erreza zela, ez? Ez dakit, jendea gogokin egin du, bai. Ze ona, loraldi berria, udazkenean loratuko da kultura. Eta gainera esan behar da, asko zaindu dutela osasun neurrien kontua, zen ikusten nahi nahi hemen web horrin, foroaren 60% soilik egongo dela, jendea ez elkartzeko gehiegi, distantziak, 10 pertsona, oso ondo zaindu. Bai, azkenean kultura lugar oso segurua dela ere, bueno, ikusi egin da. Bai, zalantzari gabe. Aipatu dut, udazkenean ari garela loratzen eta enun loturarik egin nahi, baina konturatu naiz, loraldia, jaialdia ere, berez udaberriaren atarian izaten dugula, eta gaur bertan Alos Kuartetek 20. urteraneko birako kontzertua duela Azkuna zentroan, loraldiaren barruan, badago esperientzia digitala, diagonalean zehar, Mizel Teretekin, bueno, ekitaldi pila, loraldia.eus webunean ere gauza pila gertatzen ari dira, eta bueno, ze gauza ona, ez? Guk hemen kulturari erreparatzea, eta holako gauza pila gertatzen ari direla kontatzea. Eta oraindik baditugu batzuk kontatzeko, Maria. Venga, dauz pila bat gauza. Venga, azkeneko batzu helduko diogu. Pila gauza, zinerekin zer ikusi dakatenak, pila bat, bai. Justo lehen egon garela Lumiera nahiei buruz hitz egiten. Bueno, barkatuko diazu. Txin, hemen egin behar dut olako zea bat. Ez? Bueno, momentu batean musika zegoen bitartean edo publizitatea genuen bitartean, Anerrota Etxe kontatu dugu, bueno, lehen nahi zausartu esatera. Baino behin egon nintzen Parisen nengoela, Lumiera nahiek euren lehen proiekziori egin zuten lekuan. Bai, hori da, bueno, erakusketa bat ikusten egon nintzen, uste dut Reporters Without Borders den erakusketa bat, Libiari buruz, eta jauregi oso polit batean, 5. auzoan, ez dakit, euskera zerrela esaten da? Ze, Paris badakizute, banatuta dago auzoak ez dituzte izenak, baizik eta zenbakiak. 5. auzoa. 5. auzoan, ez? Notre Dame ondoan, jendea jakiteko, eta, bueno, erakusketa ikusten nengoen, eta eraikina oso politazen, eta ikusi nun plaka bat, ezanez, hor, nengoen areto hortan, Lumiera nahiak egin zutela, bere lehen emanaldia, zinema hor bertan sortu zera. Eta horretik etzenekien hori. Bueno, ikiderea erik ez, eta hortik pasa izan naiz, milak aldiz. Dago Flog kaferen ondoan, oso ezaguna dela Hemingway eta bar. Kaputxinoen bulebarreko 14. zenbakian. Toma ya. Saiondan kultura asko lantzen dugu, baina gaur bereziki kultureta gaude, Bai. Imaginatu dut, bapatean, Anerrota Etxe Woody Allenen Midnight in Paris hortan murgilduta, eta Hemingwayekin topo eginda Flag Cafean. Badakizuten nola duen izena, aktorea, Midnight in Parisekoak? Bai, Owen Wilson, berak itxoiten du eskailera batzuetan, eta pasatzen da kotxia, eta badakit non dago. Panteon ondoan dago, baina eske ez da ikusten, filman nola kuadratuta dagoen, ez da ikusten, baina nik egonda naiz eskailera eta, baina inork ez den pasatu. Kotxiak bai. Hori kontatu, beraz izan zen bizkat. Bai, eske ez dakit, batzuetan errealitatea ez da fikzioa. Bueno, Ane, gauza bat, atorren ostegunean, 2. kafearen estudiotan egingo dugun Lumier anaien proiekzioaren erreprodukzio hortan, uste dut, pasazarela gonbidatu izatetik, arte zuzendari izatera. Hau Paristi hartu behar dugu pixka bat. Jo, ez hori ardura asko da, ezagit. Txiste txadar bat okuritu zait. Ane da Paristik datorren artista. Itxein, pixkate. Txalo bat zuretzako.
Venga, gauza serioetaz hitz egiten Bai. jarraituko dugu, Bai, ze bai, hemen bai. desbarioa ja eskutatik joaten nahi zaigu. Bueno, Maria, beraz, venga, azken plan horiek aipatu behar genituela, zinerekin. Bueno, gauza desberdina dauz, eta bi lantegi dienak, bat da Getxon, antolatzen dutena, 23 eta 25, da, ideia da, lokalizazio batzuk hartuz, jendiak egitea film labur bat 2 egunetan zehar, 42 ordutan edo. Bai. Ondarearekin lotutako... Toki batzutan, hori da. Hori, lokalizazio batzuk kontuan hartuta. Eta gero, egongo da lehiaketa bat, eta irabazle bat. Eta hemen bai plazak limitatu badia, eta supongo que Getxo Expressetikan erreserbak egitea. info@getxoexpress.com egin aldia. Perfecto. Erreserbak. Nik uste dut interesgarria dela. Ez dut inoiz, film labur bat 42 ordutan, baina iruditzen jata zerbait super. Erronka handi. Bai, erronka Nik ere ez dut handia. inoiz egin, garai batean izan ziren hainbat proposamen eta oso modan egon, momentu batean asko Bai. gertatzen ziren horrelakoak, eta bai, nik esango nuke unibertsitate garaian Iban Garate eta hauek ibili zirela hor garai olako gauzak egiten, zuko jana seguru batean Bai, engantzatu zaituztela. Bai, bitan egon naiz, bai. Bat, Kamatxokin Donosti ninun, eta beste ez dakite Ibarren edo ez ote zan. Bai, eske Ibarren dau errazti, no? Bai, igual Asier erraztiren... Hori da, bai. Bai, guatzen naiz hor eskailera gora ibili ginela, gero zerbait bilatzen. Bai, da oso espres hori, pita baten. Eta Donostikoan adibidez, objektu bat erabili behartzen, eta objektu hori agertu behartzen ez dakit estena guztitan edo lakon bat. Eta orduan zailtasun hori zeukan ere, nola sartu txertatu hori historian. Baina, politia da, parte hartzeko eta bai. Eta denen ez, ekipoaren zea hori, lan hori politia, bai. Ederra, zalantzari gabe, baina ez dugu inoiz egin. Oso baten egingo dugu. Ba, igual inguan animabia gara. Hori da. Esan duzu, 24 Osa, 23-tikan 25-tera. Segundia, ez dakiz. Asteburua, ostirala 23. Asteburua. Tira, bigarren kafea ostiralean hola gozo amaitu eta erontz joango gara. Ai, nik ezin dut. Asensioak karrik utzi dute. Vale, jongo niz. Bueno, jo beste baten ingo deu, Claro. Bai. Bueno, aipaturiko Getxoko laburmetrai fin laburren lehiaketatxo hori edo lehiaketa, azkar egin beharrekoa, baina fin laburra goiti bere egin behar da. Agurtu aurretik, Mariane, badugu besteren bat orainik aipatzeko, ezta? Bai, bueno, zinemarekin ere amaitzeko eta museo batekin amaitzeko, Zumalakarregi museoan, ez dakit ezagutzen dezuten A Town of the Dead, baina da trilogia bat, Zumalakarri generala zombi bihurtzen da. Eta, bueno, bere abenturak ikusteko aukera oso ona, eta gainera egongo da tertulia bat zuzendariarekin eta taldearekin, eta, Zumalakarregi beste modu batera ikusteko aukera, eta gainera sorpresatxo bat egongo dela esan digute. Eta hori da urriak 22, sorpresa. Zombiak. Eta urriak 22, 7 terditan, Ormaiztegin. Bueno, plan pila, aipatu dugu, badagoela aukera internet bitartez honen berri izateko, baina lasai aztertu, eskutan ikutu, paper zoragarriaz gozatu, eta nik Manley Margolen usaia hartzen diodan liburu hauei, liburu hauek, zuenak izan daitezke, pilo bat daude imprimatuta, eta leku askotan lortu daitezkean, Bai, hori da. Parte hartzen duten museo eta antolatzaile guztiak badituzte aleak, 10.000 aleak daude Gipuzkoa osoan, museotan eta kulturetxetan ere, eta, esan dezuten bezala, webgunean ere, lurralde bakoitzako webgunean ere, kultur saian aurkituko duzute liburuzkaren PDF-a, eta gero ere aipatu gehienetan izena eman behar dela, gainera orain nola plaza mugatuak dira, leku mugatuak dira leku guztietan, igual ohitzen ari gareia erreserbak egiten, baita hori, apuntatu egin behar dela. Tu eskala de grisis entzungo dugu, baina ze gogoa dugun nora kantua entzuteko... Noiz estrenatzen da nora zinetan, badakigu? Ba, ez daki. Uste du, atorren urteko martxotik aurrera doa aipatu zuten. Eraz, ordurati itxaron behar dugu. Bai, abestia ezin entzun. Nik aurkezpenan entzun nuen. Nora... Nik pelikula ikustera guan. Urriak 9 jartzen duen. Urriak?
9, bihar? Bihar. Hemen jartzen du? Bai, ama. Beraiek aipatu zuten berandu izango zala, Tu eskala de grises entzungo dugu eta baieztatuko dugu bien bitartean, ze bihar balin bada bat, gonbitea denoi zinemetara joateko. Gigo plan asko egin dizkizuegula eta denetara ezingo duzuela heldu, baina benetan bigarren kafean oso gustoko izan genuen pelikula izan zen Nora. Hemen jartzen du gero, fetxa ez dagoela oraindik zehaztuta. Bueno, adi. Gezurra esan dit internetek. Wow. Lehen telebistak esaten zituen gezurrak eta orain internetek. Ane Rota Etxe, Maria Romero Laspir, mila esker, plazerra. Eta zu Maria ostegun barru arte, eta zu Ane, dator, ez ostegunean zatozte. Ostegunean zatozte. Bueno, espero dugu etortzea. Belarritako berriekin. Maria Romero. Karo. Igual ekarrezakezu, muestra txiki bat hemen gure gonbidatuen artean hola negozio txikiat egiteko. Paiseko xarmakin. Oida. Wow. Bagoaz, tu eskala de grises entzuten, arratsaldeko 6, 5 eta 10 bidean, eta bueltan, Oiana Maritorenarekin badugu, oraindik plan gehiago kontatzeko, ze asteburuak badakartza arte eszenikoen giroan gauza mordoa, eta ondoren gurekin izango ditugu Nerea Gurrutxaga eta Oiana Besga. Que vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Porque vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Porque vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Porque vi lo que vi bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, en el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Pandemonioa. Podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Gaur pandemonioan, Ido Rodríguez, zure ogibidea irakaskuntza dela aipatu duzu, baina guk ezagutzen zaitugu gehiago idazle bezala. Zer egin izan du zure proiektuetan, ze proiektu zenituen martxan? Guzti hau hasi zenean, idazten ari ginen, luzemetre baterako gidoia, ni jarraitu nuen irakaskuntzan online lanean, baina gidoiarekin ere bai, eta aurkizuen eragina izan zen, gidoi hori enkargatu zigun produktorak, martxan zeukala telesaila, nazioarteko telesail proiektu bat, gelditu behar izan zuen proiektu gura, pandemiaren arruzea, konfinamendua eta bar, egon dira ez egitzen bat hilabete ez geldirik, atzeratu da dena, eta ondorioz gurea ere bai, gidoia ere bai, ez. Idazlea izen alderik asko irakurtzen dut, eta adibidez hortan ez dit bat ere eragin. Bai ordea, saiakera, ez dut eduki konzentraziorik saiakera irakurtzeko, baina fikzioa irakurri dut, txabonuke inoiz baino gehiago, eroki. Lehenengo aldiz, gertatu zait, pandemian idaztea, zerbait kuaderno horietako batean, eta pentsatzea, agian norbaitek noizbait irakurriko duela hor jartzen ari nintzena. Zit, behin ere gertatu, eta autu bat ere bada, oso motela naiz ni sortzen eta gainera presiopean ez gustatzen egitea horregatik naiz irakasle eta beste lan batzuk ere izan ditut aurretik ez. Orduan ni ez nau kolpatu, ekonomikoki zentzu hortan, baina nire lagun eta kolega asko bai.
binarismoa mantendu da, ez? Esango nuke, ez? Da igual, ezin duzu esan, ezkerrekoa pentsatuta eta eskuineko hori buskatu da, baina era berean beste binarismoa da. Beste, bai. Eta hori ere oso harrigarria iritu zaite, ez? Nola, bueno, azken urteetan horren kontra burrukan ibili garenean, ez? Bueno, ñabardurak saritu ditugunean edo bilatu ditugunean edo, ez da justo honekin, ez dago tokian diri. Ez dago tokirik, ez da oso beldurgarrien zait ere jendearen beldurra. Alde hona bilatza batek edo, nola elkar lotuta gauden edo elkar harremanduta danok, ez? Personak, planeta, alde hori behintzat uste dute interesante izan dela, gero zeiten dugun horrekin ez dakit, ez? Baina... Naiz irratian zaudete eta hau pandemonioa da. A real long time. Real long Pandemonioak ere behartzen gaitu. Adibidez, Mariatane agurtzera besarkatu gabe. Hain besarkada zaleak gara, eta hain besarkada gutxi ematen ditugu azken aldien. Zekero oso besarkada zaleak zarete zuien, Bai, eta nik baten mandet. Nik ere bai, batzutan eskapatzen zaizkit. Nik bai. Baina bai gogua, ez? Askatasun hori ere, ez? Oporretako bezala, askatasun hori berriz ere izateko, eta... Aurrekan horbaitek esatezun, baina, agurtu gea? Eske, sentsazio dauket, zala bukatu konbertsazioa, zenola ezinan besarkatu? Aguran eta Maria badua zure estudiotik, besarkadari gabe, baino musu virtual handiarekin, Bueno, Demi Juradoren Ohio kantu tzarronekin, murgildu barko dugu oiana asteburuan. Bueno, gaurtik hasita dauzkagun ekitaldi mordoarekin. Aipatu ditugun museoekin. Demorarik izango dugun, ez? Gauza guztietarako. Guztiak egiteko, ez? Baina jendeak gero aukera dezala. Behintzat ez zadia izan, komunikazio iturriek ez dutela helarazten beharra dina informazio. Ondarearekin lotutako hainbate proposamen egin dizkizuegu, baina zuzenean arte eszenikoekin, batez ere antzerkiarekin eta dantzarekin loturikoak, Oiana Maritorenaren eskuti datoz. Bai, gaur, aipatuko ditugu batzuk, beti bezala, eta adibidez badago bat gaur, arratsaldeko 8 Hondarrabiko itsasetxean, Ni munduko txarrena izena duena, musikal moduko bada, eta bertan kontatzen da Sor Juana Inés de la Cruzen bizitza pixka bat, bera izan zen 17. mendeko emakume bat, borrokalaria, berak irakurri egin naizun, eta idatzi ere egintzun, orduan bere garairako oso emakume garrantzitsua izan zen, eta politia da, bere bizitza ezagutu dezakegulako pixkatxo bat. Interesgarria da. Eta gaur bertan ere, San Agustinen Durangon emango dute Rita. Eta Rita Naitziber Garmendia eta Josua Palazaitu. Nik ere ikusita daukat, bai. Eta, komedia bat, atsegina. Ondo dago ere, ratutxo atsegin bat pasatzeko. Eta bihar, lehen aipatu duzuzuk loraldia iraiaren 26-tik urriaren 22-an ospatzen da. Eta garai hontan, denetarik dago, ez? Musika, antzerkia, dantza, poesia, hitzaldiak, denetarik. Eta horren barruan, bihar, ostirala, dantza egongo da, La Fundizionen, 8 diagonalean zehar izeneko obra ikusgai. Eta bihar ere askotan aipatu dugu hemen Zaldi Urdina hasi zela bere martxa hartzen, eta bihar 8:30 Donibane Garazin ikusteko aukera izango da, eta igandean ere Hondarribin egongo dira itsasetxean. Eta fadoak entzuten zituen gizona ere agertu zaigu hemen, behin baino gehiagotan, eta larun batean Bergaran ikusteko aukera egongo da txaldeko 7, eta horrez gain, Iruñan ere datorren asteazkenean, urriaren 14an, bertan Nafarroako Antzerki Eskolan emanaldia izango dute. Eta gainera Antzerki Eskolan ospatzen ari dira orain Antzerki Aroa izeneko garaitxo bat, eta 3 antzezlan emango dira euskeraz. Hauetako bat fadoak entzuten zituen gizona izango da, eta nik uste dut Nafarroako eskolak ere euskarazko antzerkia pixkat bultzatzeko, bultzatzea interesgarria dela, eta Iruñan ere beharrezkoa olako gauzak euskaraz ikustea. Estreinaliak ere badakartza, seguruak? Bai, larun batean, eta gainera nik uste dut denetarik ikusi dugula liburu honen ondoren, ez? Kutsi da zubidea Ixabe liburu bezala, antzerki bezala, filme bezala, eta orain musikal moduko bat egin dute.
Bai, demode kuartetekoek? Ez, demodekoek? Bai. Bai, ustedes? Bai, beraiek dute. Iparragirreren ere hortartean zuten? Bai, hori da, bai. Iparragirrenari buzera itzi marko dugu. Ni maite minduen itzaen antzerki gintzaz, Kutxida Zubidea Isabel ikusi nunen, lehenengo aldiz, 9 urten euskan, zelatunen, Hernion iraien egiten da igandero erromeria, azkeneko igandean egin zuten Kutxida Zubidea Isabel zelatunen, jende mordoa bildu ginen, nik 9 urten euskan, eta ikusi nuen, da esan nuen, wow, ze antzerkia, baina jun naiz hemendik. En naiz egon zelatunen, ni naiz hor barruan sartuta, eta hor maite bindu ditzan antzerki gintzekin. Begira, ze politia. Maite duta. Maite duta, bai, beste gaur bat baino gehiago ateatzen nahi dira. Pilo bat, gaz asko maite ditugu. Askotan errezago datozkigu burura gorrotatzen ditugunak. Maite ez ditugunak, baina bilaketa... Guk horrek irautxi nahi dugu. Bai, hori da. Gure iraultzatxoa. Iraultzaileak Che Guevara bezala. Eta amaitzeko, ez? Amaitzeko igandean, lehen entzun dugu saioan zehar plateruenaren inguruko, hor zerbait. Eta bertan egongo da, Gorria, joan den astean ere aipatu genuen, flamenkoa eta bertsolaritzan hasten dituen ikuskizun hau, eguerdiko ordu batian. Eta igandean bertan, eskubarreiak, Oteizaren aria, Getxon ere ordu berean ikusteko aukera. Eta horrez gain, datorren astean hasiko da, urriaren 15ean, eta 15etik 25era iraungo du bat ikuskizunak. Hau da, ikuskizunak ez jaialdiak barkatu. Bilboko antzerki da dantza garaikide jaialdia. 22. edizioa du, eta bertan 24 emanaldi eskainiko dira, 5 estreinaldi mundial, eta Euskadiko 6 estreinaldi. Eta gure gaurko gonbidatuak bertan izango dira. Eta gainera gurekin, gaur izango dugu, baden zuzendaria. Ez dakit hor dagoen. Alicia Otxandategi, arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, egunean jarri naiz zuen agenda morduarekin, osea que bai. Ez da makala, oian egiten duen lan hori, ez da makala bilaketa, pasa eta egiten duen lan guzti hori. Bai. Zer modu zaudete zuen, Alicia, gogotxu datorren astean jaialdiarekin ikusteko? Bai, noski baiet, edo prentza aurrekoa egin ondoren, eta oso neketsua izaten da azkenengo hilabetea. Are gehiago momentu honetan hainbat aldaketa egin behar izan direlako azkenengo hilabete hauetan guztiok dakigunagatik. Eta orduan, lehenengo, bat azten denerako oso nekatuta zen naiz, eta, baina, gogo handiz, oso edizio polita izango dala, eta, bai. Kontadi ezagukezu zerbait edizioren inguruan, edo zerbait berezia? Berezia badu egoera gatik, berezia du espazio berri bat izango delako jaialdiaren barruan, Arrobia, ekoizpen eszenikorako berrikuntzen zentroak, momentu honetan publikoari zabalduko da eta emanaldiek izango dira publikoki, beraz hau berria da, baita ere jaialdia, aurten nazioartekoa ezin izango dela izan. Hau da, aurkoztuko diren konpainiak, bertoko konpainiak izango dira batez ere, eta nazio mailakoak. Nazio mailakoak danak izango dira estreinaldiak Euskadin, ez diako inoizen egon, eta Euskal estena garaikideko 13 konpainia izango dira, antzerki, dantza, performantzea eta denetarik batuta, eta 13 horietatik 5 erabateko estreinaldiak izango dira. Eta uste dut, konpainien artean, inoiz baino Gipuzkoar gehiago dituzuela urtengoan, ezta? Bai. Horrela da. Horrela suertatu da. Eta bai egia da azkenengo bolada honetan edo 2020 19 bukaeratik nahiko murgildu naizela hortik Gipuzkoarik eta Donostiatik ere. Eta bai, Oiana eta Nerea izango ditugu.
Oiana duela pertsonalki duela gitzi ezagutu nuen, baina bai iaz Bilboko udaleko arte eszenikoen zentroan ematen diren diru laguntzen artean, artistak egoitzan, digabezenako artistak egoitzan programan, aurkeztu zuen orain estrenatuko duen lan hori, hor egon zen, berarekin harremanetan egon nintzen, bere proiektu asko gustatu zitzaigulako, eta tal, atean geratu zen proiektua, eta aurten berriro aurkeztu du, eta, bueno, ja, bere garaia zen, eta oso pozik, bueno, bazen egoteagaitik, eta beraz diru laguntza, eta laguntza hori izateagaitik, ez? Eta baita ere pozik, Bizkaian, batez ere, nahiz eta, bueno, izanitu iaz node egon zen bebai, diru laguntza honekin, baina, bueno, egongo dira bebai, behatxurruka o karrerarekin, Igor Kalonjerekin, Igor Kalonje dula zenbait urtetan egon da bazen, eta Miriam Perez Casabon ere muturekin egongo da. Ba, bueno, bai, oso ondo, aukera honaz, beraiek ez dira ezagutu Bizkai aldean. Orduan azkenean aukera hori ematen diezu ere, ez? Bizkai alderuntzere ezagunago egiteko aukera hori. Claro. Zaberriak. Bai. Eta, bueno, esatea, bueno, gero eta disiplina ugariagoa azaltzen ari direla, kalitatea, bertoko konpainien kalitate maila gero eta zabalagoa dela, aipatzea ere, nik aipatu nahi nuke bai Lago etxelerekin jaialdiak duen harremana, eta, bueno, begira hor Oiana eta Nerea ere, atzo komentatu zidaten Lago egiten dutenek hor egongo direla, eta baita ere Koldo Arostegi, adibidez, jaialdian ere egongo dena, oso harreman handia dugula zenbait jaialdik eta bueno, hildo bera lantzen ari garela, ez? Oso ondo, bardun urriaren 15-etik 25-era, ezta? Bai, bueno, bai, animatzen zaituztet, bueno, agenda hori zabaldu eta ea Bilboran zetortzen zaitezen. Bai, nik uste dute, Bilbora joateko aitzakiak segitxoan baliatzen ditugu, baietz? Bueno, hori bai, Bat Bilbao webgunean, batbilbao.eus webgunean duzue telefonoa sarrerak erreserbatzeko, duzue aforoak oso murritzak direla, eta guzti hori, orduan, etortzekotan ere, aldez aurretik, erreserbatu, behitu, eta... Bueno, etxeko lanak baditugu, agenda begiratu, plana egin, eta aurriko gara nolabait. Bai, ederto. Eskerrik asko, Alicia. Esker mila, Alicia. Bai, zuei. Zorterik handiena, eta ikusleak ere goza dezala, bat jaialdi horretan, bat bilbao.eus webgunean informazio guztia aurkituko duzu. Eta segituan, Oiana Maritorenak murgilduko gaitu, dagoeneko gurekin estudian ditugun bi gonbidatuen ibilbidean. Now I'm getting there, but it's getting so hard. I guess I should have known the way to let it go, but I don't. Now I'm getting there, and it's breaking your heart. Bi Donostiar, bien pasioa dantza. Senideren batekin dantza pieza sortutakoak, eta urteak kanpoan ikasten pasa ondoren, elkarren lagun izateaz gain, elkarrekin ere lanean dihardutenak. Biek ikasi zuten The Place eskolan, London Contemporary Dance Unibertsitatean. Horrez gain, Oianak Miarritzeko Maurel Ravel Kontserbatorioan burutu zituen bere ikasketak, eta Nereak Eskoziako Scottish Dance Theatren. Konpainia honekin mundu osoan zehar ikuskizunak egin ditu, India naiz Txinan. Gainera, Eskoziako beste hainbat konpainiarekin ere aritu da.
Curious Seat edota Browland Ballet. 2016 urtetik, Collective Endeavors taldearekin ere diardu improvisaketak egiten. Musikagile eta dantzariez osatutako taldea. 2018an, Euskal Herrian bere anaia Gorka Gurrutxagarekin lan bat sortu eta aurkezteko aukera izan zuen. Bisonte bat bihotzeriarentzat. Dantza bilakan jaialdian baitan aurkeztu zuten Gasteizko Artiumen. Now you're getting there and it's breaking my heart. Oianak, The Place eskolan dantza garaikideko gradua egiteaz gain, koreografiako masterra ere egin zuen. 2012an hasi zuen bere dantzari profesional ibilbidea Londresko Richard Alston Dance Companyrekin, eta harrezkero koreografo askorekin dantzatu du. Simona Bertozzi, Blanca Arrieta, Joe Moran, Miriam Pérez, Emanuel Gat. Koreografo gisa, 2015an, Calle Leganitos pieza aurkeztu zuen Londresko Robin Howard Dance Theatre eta Figuereseko Agitart jaialdian. 2017 urtean, Motivation lanarekin, Madrilgo koreografia jaialdian finalista izan zen. Eta 2019an, bere aitarekin batera, Mikel Besga, elkarrizketan, About a Commonplace pieza aurkeztu zuen Tabakaleran. Bilboko antzerki eta dantza garaikidearen jaialdiaren 22. edizioaren baitan, urriaren 18an elkarrekin sortutako Leiozikin Zeru Urdin lana estreinatuko dute. Bilboko Campus Kopulan izango da eguerdiko ordu batean. Gaur, beraien lan eta ibilbideari buruz hitz egiteko aukera izango dugu. Ongi etorriak bigarren kafeko kafe hutxera, Nerea Gurrutxaga eta Oiana Besga. Mi esker. Gaixo. Arratsaldeon bioi eta hurbildu beldurri gabe mikrora, edo mikrora zuen era hurbildu. Bai. Bueno, Oianak galdera asko egingo dizkizue, nik akaso besteren bate bai, baina lehenengoa beti egiten dugu tarte honetan. Ili kafeak babesten duen tartea dugu bigarren kafean, kafe hutsa izenekoa. Gaur bi kafe huts izango dira kontzeptu bezala, baina galdera alaberazkoa da, kafea gustatzen zaizue, bai ala ez? Neri ikaragarri baina momentuetan ezin dut hartu, osea, que 7 egun da magizkit kafe hartu gabe. Eta abstinentzia sindromerik duzu? Buruko mina goizetan, Bai. Kafe asko hartzekoa zea egunean? Bueno, pare bat gutxienez. Bai. Orduan abaituko, bai? Bai. Niri gustatzen zai, baina normalan deskafeinatura jotze ere lasai eta paketxu mantentzeko, baina gustoko dut ere. Egunen batean gure kafe hutsa tartea berreskuratu beharko dugu edo errepasatu beharko dugu Oiana, eta aztertu dantza eta antzerkiaren giroan, arte eszenikoen giroan, estadistikak zer dio, baina nik esango nuke, kafe hartzen ez duten gehiago, zaretela, kafe hartzen duzuenak baino. Bintzat saioan izan ditugunen artean zuen sentsazioa? Kontrako esango nuke, Bai, askotan neke fisiko hori edo, bai. Aurre egiteko jendea, kafetxo bat hartzen, baina ez dakit. Bai, hemen esango nuke ez da. Agian gezurra esaten digute. Agian, izan daiteke goiuri, bai, izan daiteke. Bueno, neskak zer modu zaudete, 18an aurkeztuko duzu lan berri hau, Leiozikin Zeru Urdin, eta pixkat emakumearen espazioa erreklamatzearen inguruan hausnarketa bat egina izan duzuen, nik nahiko nuke pixkat gaiaren inguruan kontatzea nola sortu zen, zergatik sentitu zenuten behar hau. Bueno, esan dugun bezala edo, Oiana eta ni aspalditik ezagutzen gea, eta gero ibilbide nahiko antzikoak eduki ditugu, eta iritsi zen moment bat, gero bakoitzak bere bidea hartu zuen, eta gero elkartu egon zen momentu bat, non elkartu ginen, eta hasi ginen pixka bat, elkarrizketak izaten, momentu horretan, preokupatzen ziguten gaien inguruan, gai hau, adibidez, edo emakume izatea gaur egun zer den, eta nola eragiten digun, gure jarreran, gure egoteko moduan, eta elkarrizketa horiek izatetik, pentsatu genuen estenara nola eraman genezakien hau, eta nola landu mugimenduaren lanketa batetik. Bai, hori da. Orduan, 2018 urtean erabaki genuen estudiora jotea, eta esperimentu gisa biegun hartu genituen Donostiako dantzagunean, ikusteko benetan laguntasun horretaz gain, ea ere koreografo eta dantzari gisa bazego nor mamia, eta nik uste aurkitu genuen, eta bazegoen.
Da, orduan, eskatu genuen Gipuzkoako datzaguneak ematen duen beste diru laguntza bat, sortutakoak deitzen dena. Eta orduan horri esker urtarrilean hasi ginen lanean. Eta gero orain Alizak esan duen bezala badeko jaialdian parte hartzeko beste diru laguntza lortu dugu. Eta horri ibili gera lanean. Horrelako diru laguntzak, horrelako proiektuak beharrezkoak dira horrelako dantzari gazteentzat aurrera egin alizateko eta uste duzue? Bai. Oso garrantzitsua batez ere lehenengo pauso hori emateko, ez? Eta, sentitzeko ere pixkat, egiten dugun lana baliogarria dela eta konfiantza hori lortzeko eta motibatzen zaitu jarraitzeko lanean eta azkenean kondizioak onak eukitzea edo oso garrantzitsua dela. Bai, gure saiatu gera hasiera batetik bizkat laguntza ekonomiko hori ere izatea eta lan duina egitea alden enean, ez? Orain arte ez dena hain ohikoa dantzaren munduan eta arte munduan agian ez da hain ohikoa diru laguntza horiek jasotzea edo asko eskertzen da, bai. Uste dut espazio fisikoak bere garrantzia baduela lan honetan eta ikusi ditut irudi batzuk non lurrean ere markatzen dituzuen zelo bidez gauzak eta ze presentzia du espazio fisikoak eta gero jakin nahiko nuke ere pieza leku itxi baterako den, kalean ere egiteko asmoa duzuen agian publikoarekin beste erlazio bat izateko, nola dago kontu hori pixkat? Lana dago hasiera batean zegoen pentsatua espazio itxi baterako edo, baina aurrera joan denean, irekita utzi dugu galdera hori, ez? Orduan, agian aukera izango dugu kalean aktuatzeko edo ez daukagola limitazioa hondirik, ez? Kalean. Nik uste prozesuan bertan konturatu ginera ere espazio estenikoak ere ze garrantzia zuen piezaren evoluzioan. Orduan, hasiera batean planteatu genuen frontalagoa pieza, baina konturatu ginen borobilean jartzen bagenuen publikoa hor sortzen zen energia eta itxiera horrek ere piezaren evoluzioan edo bazuela ere eragina. Orduan, orain horrelari gera planteatzen pixkat espazio hori jendea inguruan jarrita. Eta gero espazio barru hori markatzen esan dezun zelo horiekin edo. Begi horiek eukitzea ere ikuspuntu guzti horietatik eta horrek ere nola sentiarazten gaituen eta hori ere interesgarria iruditu zitzaigun. Nahi txibatu diate mugimenduaren eta hotsaren arteko lanketatik sortu dela eta pop kulturaleko hainbat abeslariz gain, beste hainbat artista eta besti herrikoiak ere erabili dituzutela, ezta? Zein izan da honen guztiaren uztarketa? Bai, hori da. Esango nuke fiskat temporalidade horrekin ere jolastu nahi izan dugula emakumearen espazioa lantzeko garaian. Orduan, hasiera batean hasi ginen gure gaztaroko referentziekin, adibidez Shakira edo Beyoncé. Oi, Beyoncé! Oso gaztea dira, Inigo. Baina ez ziozue Beyoncé atera goiuriri zaitzakia bestik ez du behar. Bale, nahikoa da. Diba maksimoa. Bai. Eta reggaetoia gero beste garrantzitsua ere guretzako eta gure gaztaroan asko dantzatzen genuen estiloa eta gero konturatzen zea, mezua bidaltzen dutena igual ez gatoz dela bat esaten dutenarekin, eta baina nahi dugula reggaetoia dantzat. Bai, zenbatetan, ez, taberna batean hori entzun, letrari arreta jarri eta esan nola harina izau dantzatzen, baina gero musikak ematen zaitu. Eta lehen pasatzen zitzaigun batzutan, letrak inglesez zianean ez ginean hartzen. Eta ez ginean hartzen eta dantzatzen genuen eta ez da ezer pasatzen, baina ulertzen deun eta pixka belarria fin jartzen balin bazu, esatez goi ba. Bai. Baina euskal kantaren bat ere hortik badago zerbait, ezta? Bai, abesten dugu Hiru da matxo. Eta, oianak esaten zuen bezala, pixka bat temporalidade horrekin, azkenean abesti hau 1800 ez daki aspaldiko abesti, herriko abesti bat da, eta konturatzen zea gaur egun, beraiek aldarrikatzen zituzten gauzak eta ideiak, oraindik ere hor daudela, presente daudela, eta behar dutela baita entzunak izatea. Eta orduan, esan genuen, erabili ezagun ere referentzia hori, eta... Kostatu zitzaizuen aukeratzea? Adibidez, zein referentzia erabili eta zein ez?
Nik uste nahiko organikoki edo prozesuan juntzela ateratzen, abesti hau ere guk errenterian ensaiatu dugunez, aterazten nolabait sormen prozesuan abestia, eta gero hasi ginen lehenengo parrafa bakarrik ezagutzen genuen, baina letra osoa irakurrita konturatu ginen esanguratxoa zela, eta nolabait interesgarria agian alde batezik gaur egungo referentziak eukita bestetik, zarroiek eta nasketa horretan. Aipatu duzu errenteri, aipatu duzu dantzagunea, handik dantzagunetik galdera bat sartu zaigu. Kaixo, Nerea eta Biana, hemen Gari, dantzaguneko Gari, kaixo egita ere Biana, eskerrik asko tokitxau egitagatik. Zuen azkeneko lanean emakumearen alduntzea izan da gai nagusietako bat, eta nik galdetu nahi nizuen nola jorratu duzuen hori ahalduntzea behar duen beste arte adierazpide batekin, alegia dantzarekin, eta nola nire batzutan liatzen naizen galdera hau da, nola aldundu dezakegu dantza hain zaurgarria eta hain balioa hain gutxi etortzen zaion jarduera dantza. Besarkada bat, eta izue, postdata, zuen azken lanean 3 damatxo kantatzen duzue, baina biziate, 3. moduan hartuko nazue. Ni ere preste, Zu beti prest. Bai, ikugen ezake featuring moduko agian, ez? Piezan hor, damatxo horrekin. Featuring hor ere ikusten haze gazteak diran ez dira. Beyoncé featuring... Lasai. Orduan, Gariren galdera erantzunez, galdera zaila bota izu, Dantzaren mundua nola aldun du. Bai. Bueno, nik uste zerikusia dula ere daukagun audientziarekin, ez? Eta nola ere kanpotik garrantzi gehiago eman dantzari eta nola lortu jende gehiagoren gana iristea eta jendeak ez hain abstrakto bezala edo hain urrun sentitzea. Orduan, hor usteet badagola lana egiteko eta bai, gure aldetik hor haude zalantzak, ze azkenean igual guri abstraktoa iruditzen ez zaiguna besteentzako bada eta orduan zenbateraino nahi dugu adaptatu, zenbateraino nahi dugu sortu zerbait, igual sentitzen duguna erresago iritsiko zaiola edo audientzia ikusle pasibo-aktibo hori, ez? Bai, nik uste ez gerala ere beldurtu behar. Dantzari gisa askotan gu gero buruari ere jartzen da ezkigu etik eta horiek daudela. Zaila dela, agian ez dagoela audientzia asko ere gaur egun dantza ikustera datorrena, baina horrek ez gaitzala beldurtu edo txikitu eta jarraitu dezagun egiten. Nik uste dut bat bestelako jaialdiek ere sortzen duten nasketa horrekin antzerkia, dantza, musika ere sortzen duela audientzia horiek nastea eta agian ere handitzea. Eta aipatu du Aliziak baden Gipuzkoar konpainia asko daudela, nik ezagi sentsazio daukadan dantzaguneari esker agian, baina azken urtetan Gipuzkoan dantza munduan ez bultzada bat ematen ari dela edo konpainia berriak eta sortzen ari direla, ez dakitzuek erola bizi duzuen, nik lehen gogoratzen dut dantza garaikide agian gehiago Bizkaian zegoen zerbait zela eta orain berriz Gipuzkoan oso potente edo. Eta horre akaso garantzitsua dela badugu joera, ez Euskaldunok alako herri txikia izanik, hasteko Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herria. Hori ziurrenik sendatzen, ez dakit, hamarkadak beharko dugun gaitza. Eta bestea, ez, han Bizkaialdean, ez hor Gipuzkoan, ez esken Nafarrokoek, tira Araban, eta ze gutxi pentsatzen dugun Euskal Herrian, ez? Eta esango nuke, estena bai dela bat, egia da, batzutan hiriburuek erakartzen dutela, garai baten igual Bizkaiak izan duela Bilborekin joera bate modernismorako, gero Donostiak akaso hartu duela, hainbat disiplinetan lekuko hori, baina asko zeharkagokoa ere behar dugula sortu, ez? Hor badagoela alduntze bat, eta badagoela gero mugoiek hausteko behar bat, eta ez bakarrik Iparrego alde, baizik eta lurralde historikoan artekoa, ez? Eta nik uste hori horrelako jaialdik ere sortzen dutela, ez? Hor badagoela aukera
konpainia ezberdinek, disiplina ezberdinetan, ez? Guztia nahasteko eta euskal arte eszenikoen eszenaz hitz egiteko gaitasuna izateko, ez? Baina hor, erronkatxoak ere badaude, ez? Oraindik. Bai. Ematen du espazioak geroz eta banatuagoak ere egiten ditugula askotan. Baina bai, esango nuke Gipuzkoako dantzaguneak bai egin duela bultzada hori edo dantzarekiko. Azkenean espazioa ezinbestekoa delako artea edo dantza sortzeko eta bai, eskaintzen duela azkenan dantzaguneak hori. Eta behar da, bestetik. Erronkak baditugu, mugak eutxi behar ditugu, baina gero behar dira espazioak noski. Eta pentsa ez, leheno plateruena aipatu dugu, genik izango nuke plateruena zaratago, musika gintzan adibidez. Aspaldiko erronka bat ere iruditzen zaitez, garaibateko musika, euskal musika talde nagusienek euren biziraupena izan zuten plazatik. Eta esango nuke oraintxe burura datozkigun euskal sortzaile eta euskal musikagile garrantzitsuenak, gazteenak, ez direla herriko plazetan euren bizimodu ateratzeko modukoak eta hor sare bat ere behar dela, eta sare hori bat ere sortu gabe dagoela, eta antzoki asko dantzarako eta antzerkirako soilik ulertu ditugula, eta musika izan da bertan sartzen etzen zerbait, ez? Eta hor ere disiplinen arteko uztartze horrek ematen digun, ez? Sare horiek baliatzeko batzuen eta besteen sareak baliatzeko, ez da galdera bat, hemen lan askoiteko. Musika esan duzu, eta ipuin kontalaritza bai? Begira. Bueno, bihar urrezko gonbidatu daukagu gurekin, Hortz izango dugu, Ane Guevara, gainera, gaude, ez da lotura egiteatik, baina Ernesto Che Guevara gaurko egunez baitu, biharko egunez erail, eta guk Ane Guevara dugu gurean. Bihar, mai gorostiagak ere, Che Guevararen inguruko gauza oso garrantzitsuak oso interesgarriak kontatu behar dizkigu. Oso gertutik ezagutu zuen, Ernesto Che Guevara umetan zaindu zuen emakumea. Eta arekin egondakoa da, eta gutunez harremana mantendu zuten. Eta beraz, bihar ere, hori entzun, baina nila isiltzen naiz. Oia, hueltatzea gurera. Bueno, beste dantzarin batekin komentatu dugu, ikasi edo lan egitera Euskal Herritik kanpora joatenen beharra. Oianak sarreran komentatu duen bezala, zuek ere kanpoan ikasita eta lanean ibilitakoak zarete. Oraindik ere hori egin behar dut dantzari izan nahi duen gazte batek? Nik usteet, garai hauetan bai daudela aukera gehiago, bai goi-mailako ikasketen aldetik eta baita ere agian, nik usteet gonbidatu gehiago etortzen diela tailerrak ematera, baita ere nahiko bide diferenteak eta eskaintzen dutenaren aldetik ere gauza oso desberdinak eskaintzen dituzten artistak eta orduan, nik uste ere, segun nola ze hezkuntza edo jaso nahi dezun, ez? Nik uste dut oso bide pertsonala dela eta askotan nik uste dut denek auki ditugula erreferente bezala, agian gure irakasle edo beste miresten genituen beste dantzari batzuk, baina bezakinik orain arte ikasi duena da, azkenan bakoitzak bere bidea egiten duela, askotan planeatu gabe ere eramaten zaitula alde batera edo bestera, nola bait ni Londresera joan nintzen, nerea ere, hauek audizioa Bilbon egiten zuten, egia da, eskola honek, orduan horrek agian errestasun bat ere lortzen du hor. Eta, nik eskertzen dut horrela egin izana, baina badakit beste mila bide daudela eta... Eta denak balio dutela, azkenean beti esaten da, unibertsitate honetan ikasi du edo bestean, eta azkenean, balimazoaz... Ez dakit, adibidez Bruselan, egoten dira tailer asko, eta igual nahi dezu jun horrea, eta elikatu dantzari honek ematen diten informaziotik, edo bestea, eta azkenan hori ere ikasketa bat, orduan, eta izan daiteke horrekin lan asko izatea, dantza munduan, edo ez, orduan oianak esaten duna, bide asko daude, eta ezin gara limitatu horrela ikasi behar da, edo... Neri zerbait bitxia iruditzen zait, biek zuen familiko norbaitekin lan egin izana, ez? Zuk anaiarekin egin zenuen, ere agorkarekin, eta zuk zure aitarekin. Ez dakit nolakoa izan den esperientzia, uste dut anaia ere dantzaria dela, zure aitaren kasuan uste dut ez? Abokatu, abesbatzan ere aritutakoa, baina nola bizi izan zen eta nola bururatu zitzaizuen, eta ze harreman berezi, eta zer sortu zen hor, ez dakit. Egia esan ez dugu inoiz honetan zitzegin. Pentsatu dut, hitzegin eukiko. Pentsa primizia, bigarren kafean kontatuko digute.
Bai, ez dugu zerla planteatu edo lotura hori lortu. Nik uste Gorka Gurrutxagan ere naia dantzari profesionalako bera ere, eta bere kasuan aita ez, eta agian desberdintzen zenituzten kasuak edo. Bai, aitarekin duela 2 urte edo hasi nintzen bizkati ideia honekin buruan, Londresen egoalea konpainian lanean, eta bere irekiera horrekin alde batetik, eta bai, nituen imagin batzuekin buruan ere, nahi nuen probatu pixka eta beror sortuko zen, herentzia edo erlazio familiar hau, estenara eramanda edo hor zer zegoen. Eta bai, esperimentu bat izan zen, eta hor dago. Zure aurpegiagatik esperimentu gustokoa edola ematen du, ez? Bai, egia esan guztiz berezia esango nuke. Azkenean delako norbait zure espazioa eramatea guztiz, dantza estudiora, honek daukan erritmora, rutinara, eta bai, eta erakutsi genuen ere. Hori ere gogoan nuen pixkat ausartu eta jendeari aurkeztea, azkenean dantza modu askotara egin daitekelako eta batzutan modu oso zehatzean ikusten dugula, eta bai, badaudela ere beste moduak, eta jendeare animatu daitekela dantzatzera esperientzia ondiri gabe, edo, bueno, bai. Eta zure kasuan, Nerea? Bai, nire kasuan, Gorka ere dantzaria da, eta askotan izaten genituen elkarrizketak dantzaren inguruan, askotan partekatzen genuen iritzi berdina, eta esan genuen igual saiatu bargean mugitzen espazio berdinean elkarrekin, eta, pixka bat hasiera antzeko izan zen, hartu genituen pare bat egun, estudioan, eta gero lortu genuen dantzan bilakan diru laguntza. Orain ere horrekin gaude, eta bihar dugu erakustaldi moduko bat Bilbon. Orduan, lehenengo atala izan zen 2018an, eta horten egin dugu bigarren atala, edo ideia berdinan oinarrituta. Eta bai, berezia, Oianak esaten duen bezala, eta oso normala ere. Igual batzutan pentsatzen da, familiakoak, baina azkenean, beste pertsona bat bezala, konturatzen zera, komunikazioan, askotan hitz egin gabe ere, ulertzen dezula zertan dagoen bestea, o ze pentsatu lezaken, eta desadostasun hori, nahiko argi. Aipatu duzu bihar daukazuela aurkezpen hori, 18an esan dugu Bilbon egongo zeatela, baina Aliziak ere uste eta aurreratu digula, noderen barruan Labon ere egongo zaretela Donostian, ez dakit noiz izango den hori, badakizue, eguna? Bai, urriaren 23an. 23an ostirala? Tabakaleran izango da? Bai, Tabakaleran. Vale. Eta beste ikuskizun honen emanaldirik baduzue, edo? Oraingoz ez. Oraingoz ez. Baina nahi dugu. Hemendik deia. Eta herri. Bai. Interesgarria dirudi behintzat gaiak eta jorratzeko emakumeare objektu izatetik, ez? Uste dut ere hortik hausnarketa hori hor dagoela. Bai. Apuntatuta daukazue? Apuntatuta daukagu, agenda puixka daukagu. Gauza pila bat dauzkago, ze ondo. Bueno, entzuten duzuen hau Víctor Jara da, El Aparecido kantuarekin, gaur Ernesto Che Guevara giroan oso murgiluta gaurko saioa, eta gironetan agurtu ere egingo dugu saioa minutu gutxitan, 8 minutu arratsaleko 6ak izateko, oraindik badugu gauzatxoren bat kontatzeko, goiurik izan ditez, badut gauza bat kontatu beharra amaitu hortik, ez dakit kontatu nahiko digun oraindik edo ez, hor aurpegi arrara ikusi diat. Ni gauza asko dauzka kontatzeko, baina ze interesantea zen. Bereziki zertaz ari zaren. Ez. A ber, zer nahi zu kontatzen, ni gauza asko dauzkat kontatzeko. Nahi dut kontatzea, adibidez... Jarri altu xio musika. Nobel sarien inguruko zerbait. Vale. Korrele. Nerea Gurrutxaga eta Oiana Besga, benetan mila esker gaur gurean izateagatik, baduzue guk agenda apuntatu baino zuen ere ez da makala, bakarrik zuen eginkizunekin kultura konsumitzeko aukerari izango duzu tarteka, beraz jarraitu, ostegunero Oianak ekartzen duen arte zenikoen agenda zoragarri hori, zehor gauza asko daude jarraitzeko eta gozatzeko. Mila esker gonbidapenagatik, Oianari. Eskerrik asko. Zuei etortzeagatik. Izan ondo, aio.
hijo de la rebeldía. Lo siguen 20 más 20, porque regala su vida. Ellos le quieren dar muerte. Córrele, córrele, córrela, por aquí, por allí, por allá. Córrele, córrele, córrela, córrele que te van a matar. Córrele, córrele, córrela, córrele que te van a matar. Córrele, córrele, córrela. Keep calm and bigarren kafea. Nik kontatu nahi dizuet, lanak ez direla egin behar sariak lortzeko helburuarekin eta sariek ez dutela lana definitzen, baina Nobel sariak ari dira banatzen eta pixkat komentatu beharko diteu. Orduan, gaur, Louis Gluck poeta estatubatuarrak 2008ko literaturako Nobel saria jaso du. Oso emakume gutxik jaso dute historian zehar, eta gaur, beste behin Nobel sari bat emakume batek jaso du. Orduan, postasuna sortu dit, hori irakurtzak. Eta orduan pixkat Nobelen historiei buruz kontatu nahi dizuet, zenbakitan erakundek lortutako saria kontuan hartu gabe, dauda pertsona jasotako sariedan, emakume sarien 5,8 bakarrik jaso dute. Nobel sarien historia luzean, urteak eta urteak daramatzate. Lehen urtean literaturako Nobel saria Olga Tokarczuk eta Peter Handke'k jaso zuten. Bi izan ziren sarituak. Oso arraroa da, aurten normaltasunera bueltatu gara eta saridun bakarra izan da, baina 2018an etzen saridunik izan, sexu eskandalu bat egontzelako, orduan lehian ziren kide batzuk, atzera bota behar izan ziren, eta orduan zen sariturik egon. Orduan lehen urtean bi saritu, eta urtean berriro saritu bat, eta hurren urtean berriro saritu bat. Uste dugu. Baina, eta ez dakit zergatik ote den, bakitzeatik, pentsatzen dut, baina bakizu zein dan emakume gehien aintzatetsi dituen Nobel saria? Zein? Bakearen saria. Askotan esaten da, ez da emakumeek munduko botere aukiko bagenu, etzela gudarik egongo, ez da? Bai, 17 izan dira emakume sarituak, oso gutxi dira, alare, baina 17 izan dira. Lehenengoa izan zen Greta von Suttner, eta azkenekoa 2018an Nadia Murad. Espero dugu, hemendik aurrera askoz gehiago izatea, ze emakume asko daude bakearen aldeko borrokan. Borroka askotan. Emakume boteretsu batekin agurtuko dugu gaurko saioan ere Gurrutxaga eta Oiana Peskak aukeratu dute kantu hau Little Girl Blue. Janis Joplin handiarekin. Emakume handi asko hemen estudioan ere. Gaur ondo inguratuta egon. Bai, etzak kejatuko. Naiz kejatzen. Gora zuek. Oso. Bihar gehiago bigarren kafean bagoaz, eta bihar este emakume zoragarri bat. Bueno, emakume zoragarri asko izango ditugu, noski goiuri gurean izango da, baina gurekin izango du Agurtzane Belauntzaran Marokora bidaiatzen jarriko gaitu. Gurean izango dugu Che Guevararekin lotutako emakume zoragarri bat, ez dugu gehiago kontatuko. Eta gurekin izango dugu Ane Guevara bera. Eta gurekin Conchita Beitia eta Marini Balde horiek bai emakume hondiak. Programatzarra bihar arratsaldeko 4:00 aurrera, bigarren kafea, Naiz Irratiaren sintonian. Oiana Maritoren eskerrik asko. Zuei. Hori ez izan mila esker. Eskerrik asko. Eta zue bioiere oraindik miko egita dago, beraz esker mila berriro. Zuei. Eskerrik asko zuei ere, hor uinen bestaldean izategatik Little Girl Blue honekin agurtuko dugu, bigarren kafearen, 78 zenbaki polita dau, garren saioa. Oh, girl blue, I know you're unhappy. Ooh, oh, hon, I know, baby, I know just how you feel. Bigarrenak ez direlako beti okerragoa.